alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Amets, esan genuen, hasiko nula urrengo etapa, eta etapa berri honetan gabiltza kamisetak jantzita eta alkandorak jantzi gabe. Oraingoz. Zuk lehenengo egunean arare, alkandora jantzi zenun. Bai. Etapa berriko lehenengo egunean. Bueno, etapa berria zelako etapa, bintzat hau gabeko etapa bat. Eta arduan esan, pues hau jarri nahet. Nola gaur zen jarri behar jarri nahet. Hola funtzionatzen dugu, ez? Gizakiok, oroko eran esan nuke. Bai. Ni bai. Ba, izan, zer moduz atoz? Zer moduz azkenengo saiatikona? Ondo? Ongi, bai. Azkenengo saia justizia, gaur beste bat, gaur zintzilikatua. Bai, eta aurreko saiatik honez, zer pasa izan zaizu bizitzan? Ba, ze pasa zait, eski ez ditut, gauztak pasa dira. Bai, oportan gaude, klaro. Gauren grabatzen gaude momentuan. Udaberriko oporretan. Aste santua da. Bai, hemen dago, Twitteren egontzen, hater bat, etzakila jitea nundik gatea, eta derrepente esantzun, zertzen hori, aste santuari udaberriko porra deitzearena, eta bera kontroan zehola. Eta, como, zertan gabitzan, zetxoak idan hori, eta, como, bueno, ez da, gauza galatzen hasi barkoa. Ni nintzen. Zuzinen, ez? Zure troleo zearekin kontuarekin. Baukazu, kontu troleikan? Ez. Eta izan dezu inoiz? Ez. Bai. Da, bat ez da gazte zani haitezu, como, ez? Existenezko gauza. Ez dero kortu. Ez. Ni bai, eta ez hortzen jende pia, baina oso zaba, bai, jende pia. Zure beste pertsonalitateak. Ez etzan jitera sinok, etzan como gehiago, nik idazten nuntala, zera interneten, anonimoki. Pero ez jitera, oza, ez en plan troll bat izaten, sino idazten interneten anonimoki. Alter ego, zuzinen Sasha Fierce. Ez rollo, ezak inork. Lupita. Bai, te hazen como ez, en plan, jo xe, ez da ditizien poema eta lako mierdak, bai. Lako mierdak ez, sino gauzatxoak idazten du, bai, como diak. Eta hori, iskutu niten, no? Oso, ngira zuzen mozatoz. Bueno, ninato rondo. Udaberreko porrak bali izan dute lasaitzeko. Lasai goteko, edo bentsat lasaitasuna pilatzeko, ze bakizu gero berriz ere betiko rutina datorla eta hasi bartza ateratzen pilatu ezun lasaitasun zaku hortatikan, ez? Lasaitasun apurra, ze bestela harrapatzen zaitu gurpiltzor horrek. Eta ondo, hemen naiz eskualerretik atera, nintzen mendi buelta luze bat iten, zurekin. Oso guztua esan, zurekin eta txakurrakin, urakin. Eta esan, bai, mendikan lasai, gustora, ondo, esango nuke. Eta ero, baitaren nahiko ero, grabaketa hoekin, eta baitare, jatzatxoak egiten. Ondo, bai. Komentau nizun mendiak juminanean, tardeo kartak, lantzen goazen ninen, edo saio egiten goazen ninen, batean, niri bentsat, ez dakite, baltzuri ez, niri bentsat gertatzen zait, kartarekin, berarekin dualan ere bizitza. Eta errepaso baten da, astengea eroarekin, eta ero aztia, eta ero amande gorena eta ezagizer, eta halko nituzke lotu karta guzti hauek gertatzen aizezkean gauzekin. Prozesu batekin. Prozesuarekin. Aiz izaten pixkat profetikoak. Ez da profetikoak edo sinkronikoak edo ez da izaten idea, bai izaten idea. Horrekoan, izaten gendela, horrengo saioa da, zea zentzilikatuan inguruan, eta esanean ingurun pentsatzen zen, como, hostia, tu, kaina, ez? Fuerta izan nire da. Hombre, karta fuertetxoa da. Justo eginen komentatzen, grabatzen hasi horretik, nola, bigarren errenka hau, bigarren zazpikote hau, oso barnera begirakoa eta oso lehenengo errenka zen bezala gauzak ikasi eta gauzak deskubritu eta prozesu hori egin, hau denbo guztian da ez, barrura begira eskatzen du terapia jutea. Bai. Izate zurengo estan hasi nahet terapian. Neskatoa terapiara doa, da hau. Gero ikusiko dugu, joten plantzarekin terapiatik ateratzen da, alta ematen diote, eta urrengo errenkadan azordea brua eta, pues igual berriro joan behar dut. Bai, denbora luzeak. Bino, urrengo errenkada bai da ikusiko dugu iritsiko gara, bino trascendentalagoa da. Hau bai da, oso hausnarketa nun nago nire bizitzazter, krisia, kontemplazioa, eta bar. Bueno, kartan sartzen goiltza. Orduan, ziritzen gaurko saioari, ondik ez? Bai, saioari sarrera emango diogu. Bai, sarrera emango diogu. Bino, hau uste dut aipatu behar dela nagotik, azalduko dugu, eta jongo da pixkanaka, baina jakin dezazuen, orain irakurriko dugun sarreratxoa, normalian guk egiten dugula, erreferentzia ezberdinekin, eta abar, bino gaurkoa bai dela benetan daon poema bat, odinen inguruko, odinen poema bat, errunen poema bat,
euskerera itzulia, itzultzaile neuronala erabili eta gero pixka torraztuta, Oso ondo. eta lotura ikusiko dugu aurrerago. Oso ondo. Orduan, Amets Jordan Arrieta eta Egoitzarri Albeniz alde honetan, bestaldean Maite Bidarte, eta hasiera modu dio saioari. Bauzi. Egoak kantu zenborutxetan, sustraiaren trazaoan, ostorizko erreka bat, begiak hartu dizkizu lambroak, ta hortzurietan sagar gorriak, bihotzak ere lorategian, izotza ez den urdin bat, begiak argitu dizkizu lambroak, zuhaitzak bezain soil, atzamarrak basal, ikusten ez dugunaren gainean. Badakit urkatu egin nintzela. Haizeak kulunkatutako zuhaitz batean. 9 gau oso, lantza batekin zauritua. Eta nire burua odini eskaini. Nire burua nire buruari. Zuhaitz horretan, inork ezakiena zer sustraitik sortzen den. Inork ez zidan ogirik eman, ez da edatekorik ere. Beherantz begiratu nuen, runei eskaini nintzen. Negarriz ikasi nituen eta gero erori egin nintzen. Berez, sarrera kanta pentsatzen genuen jartzea Olatz Salvadorren Ahoual edo Zintzilik. Edo zintzilik, noski. Lotura gehiago zekatelako, batez ere Bai. Ahoualek, Zintzilik hitzaren gatikan bertan. Baina kanta berria izan da, esan dugu, basan sartu behar dugu, eta gogoa bagenun, nahi pila gustatzen zait, ez dakit zuri. Neri ere bai, eta de hecho lotu dezakegu karta honekin, abesti berri hau eta agian zea Olatz Salvadorren urrengo diska oso hau zeren bada agian alderantziz jarri eta gauzak gertatzen ustea. Vale. Ez? Hemen egin genuen bat eskaera bat, hola zuzenean. Bai, mesedez. Favorez, Olatz Salvador beti izan zaitugu gure buruetan gonbidatua izateko, hortaz mesedez nahiko bazenu abisatu eta Publikokin nahi dizugu eskaera hau egin, Bai. orduan, etorriko zinateke gurekin alderantzizera saio batean bizitzaren inguruan eta tarotaren inguruan hitz egitena. Bai, favorez. Bueno, bai, favorez. Eta bueno, orduan, karta, zentzilikatua. Vale, nolako da karta hau? Zer esaten digu? Venga, Bai. deskribatu lehenengo zer ikusten duzun irudia Egoitz mesedez. Bueno, a ber, karta honetan ikusten dena da. Gora dago gurutzatzen duen zea bat, zuhaitz, enbor bat, eta enbor horretatikan erditikan beraka beste enbor bat eta goitikan zintzilik dago gizonezko bat hanka batetik. Ditu maila gorri batzuk eta juboi urdin bat, ez? Azpiko da alkandora urdin edo juboi urdin Bai. moduko bat. Dago hain zuzen buruz bera, eskuak atzean ez dakigu lotu ditu, baina bai eskuak atzen dituela, ez dago inongo esfortzurik egiten egoera horretatik ateratzeko, eta hile guztiak gorantza ditu, esango dugu personaia maskulino itxurakoa dela, eta bai dauka aureola bat buru inguruan, nola baite iluminatua egongo bariz bezala, hortaz, kartak berak pista esente ematen dizkigu, ez? Ederki, bai. Ez du, nik esango nuke, nahiko Oso ondo txinplea inatez. dela zentzu horretan, bai. Oso ongi egiten duzu gauza beti. Badakit. Beste batzuan paisaia ditugu atzean, eta beste motako irudi batzuk, baina kasu honetan nahiko Dago. hutsik ikusten dugu. Huts. Eta orduan hor autu hori bera da, zintzilik jartzearen, autua ikusiko dugu. Bai dakiguna da, erabaki honetan, Egoitzek esan duen bezala, onarpen bat dagoela, ez dagoela borrokarik honen aurrean, ez? Hemen aipatuko dut desberdintasun nahiko garrantzitsua dagoela Marseillako Baraja eta Rider Waite Smith gure eskola dena. Eta dakizuen bezala, edo errepasatuko dugu, Marseillako Barajatik Rider Waite Smithera pasa ginen. Hau da, lehenengo zegoen Italiako Baraja, lehenengo tarota Italian ikusi zen 15. mendean, okerez banago. Gero Marseillako da. inguruan, ez? Meditsitarrek Bai, sortu zutela. deitzen da, bai, ezakizer Visconti. Bai. Bueno, bizen desberdin ditu, berdin da. Bai. Gero pasatzen Marsellakoa izan zen urrengo dakiguna, eta azkenik daukagu Rider Waite Smith, beste eskola batzuk ere badaude, baina bueno, Bigarren mendezirakoa. gure hiru klabeako jedia. Orduan, garrantzitsua da,
karta honen jatorria jakitetan nondik datorren, ze Marseilan esan nahi desberdin badu edo badu kutsu desberdin bat. Marseillakoan ikusten dugun zintzilikatuak ez du inungo zeharik aureolarik buruan, eta jatorria bera, nik hasieran pentsatzen beste jatorri bat zera, gero kontatuko dugu, nire ustezko jatorria zintzen, baina jatorria bera da Italiatik jasotzen den baraja sorta, karta sorta bat denez, Italian bertan 15. mendean erabiltzen zen zigor mota bat, Erdi Aroan erabiltzen zen zigor mota bat da, pertsonak publikoki humilatzeko eta zigortzeko zigor bat, ez zegoen beti heriotzarekin lotuta, heriotza izan ziteken helburua batzutan, baina beste batzutan ez, eta hau oso helburu argi bat zeukan, eta zen pertsona horri publikoki markatzea edo errudun bezala jartzea. Ez hau da, zintzilikatuak jatorrian erruduna zen bai, traidore bat. Orduan, egoera honetan bukatu du bere ekintzen ondorioz, eta egoera desatsegin bada. Marsellako barajan, kartonek esaten diguna da, egoera desatsegin batean zaude, egoera desatsegin horretara, hausnartu behar duzu zer ekintzek eraman zaituzten egoera desatsegin horretara, eta agian ez dago redentziorik, agian ez dago iluminaziorik Marsellako kartan, esaten dizuna da, bai, egoera desatsegin horretan egon behar duzula, eta egoera desatsegin hori bizi behar duzula, ekintzara ez duzula joan behar, ez duzula eskapo egin behar, hor egon daitekelako ikasketa bat, ez zerk eraman zaitun horrera, zer egin dezakezun, eta abar. Hemen jatorri hau da, baina Rider Waite Smithek ja irudialdetik ikusten dugu aureola hori jartzen dionean esanaia aldatzen diola, hau da, hemen ja ez dago hain lotuta zigorrarekin, izan daiteke autu pertsonal bat, eta askatzearekin du zer ikusia gehiago, bai? Lotura dute, hain zuzen ere, baina honetan zentralidade handiago dauka kontrola askatzearekin. Eta agian are gehiago ulertzearekin hasieratik ez geneukala kontrola ez zegoela gure esku egoera honetan, eta asumitzeko momentua da, ez esatea nik hemen egin behar dudana da, egoera honi bide eman, eta gertatu behar duenari ahalik eta gehien erraztu bidea, zeda gertatu behar duena. Orduan, hain zuzen. Jarri du. Bale, kriston txepa botako izut orduan. Bai, bota. Zer nahi du esan honek? Orduan, simbolizatzen duela sakrifizioa nola baita esateko, bai? Konstiente gera, aurrera joan alizateko, zerbait handiagoa edo lortu alizateko, evoluzioaren beharragatik edo bai, gure bidean aurrera jarraitzeagatik. Claro, baina hemen sakrifizioaren kontuarekin, Osea, horrek esan nahi duna da, por ejemplo, vale, igual zerbait ukoen behar degula, baina jazta, edo gauza gehiago esan nahi ditu, osea, sakrifizioaren inguruan, ez? Osea, sakrifizioa nola ulertzen dugu. En plan, da gauzati ez esatea eta jazta eta horra seitzea, edo agian sentitu ezakegun minikan edo. Claro, hemen, sakrifizioa simbolizatzen du, eta esaten duna da, egiten dugun erabaki bada, baina erabaki horrek simbolizatzen duena da, sakrifizio bat kontrola galtzearen aldetik. Hau da, eta hemen saltatuko dut pixkat gidoia azaltzeko, badago oso metafora on bat ulertzeko. Bueno, ni atzadibaz masajistan egon nintzen. Ez da igualain metaforarria, batzuri gustatuko zaila, baina masajistan egon nintzen, eta masajistan egon nintzenean, nik gorputzan kontraktura bat neukan, orduan masajistara jun nahi dut, oso jun behar dudala badakit, ez da egoera txegin bat, pasa behar duan zerbait da, eta ni uste naiz beste persona baten esku, bai? Hor, gero, oberago egongo naiz. Noski. Eta badago ere, prozesu horretan, batzuntzako behintzat ez, badago ere zerbait askatzaia dena, edo plazentera izan daitekena, edo esatea, badakita honek askatzen nahi dela, baina mina ematen duen zerbait da, bai? Dentistara bidezakegu ere metafora bezala, osea, dentistara joan nahi dut, badakit nire osasunarentzako ona dela, ezakit zerbait zer, baina pasa behar duan prozesua ez da ona, ez dago nire esku, beste ez, egoeraren baldintzen zea jartzen naiz, menpe edo bai ez, kontrola askatzen dut, eta badakit peluzera honegingo didala. Hau da, sakrifizioa da, pena merezi du, baina zintzilikatu bai hitz egiten du egoera mingarri baten inguruan, bai? Naiz eta askatzailera izan daiteken, mina eta liberazio aldi berean egon daitezke. Bai? Vale, eta orduan, adibidez, karta hau ateratzen baldin mazaigu zuzen da esan dezun guztia, eta ateratzen baldin mazaigu alderantziz? Alderantziz ateratzen baldin mazaigu gauza asko daude. Hemen dago, nik ez dakit, bueno, hau eugeriatea diot ere bai. Vale. Mina eta sufrimenduaren aldeko konparazio egiten du, ez dakit etimologikoki definizio aldetik benetan horrela diren, baina eugek erabiltzen du pixkat filosofia budista eta horrela esateko bertan esaten dela ez, mina ezin da ekidin. Batzutan bizitzan mina pairatuko dugu,
mina tokatzen da zehatzea, minarekin ikasketa dator, edo badaude gauza batzuk beharrezkoa Bai, direnak transitatzea, prozesatzeko, bai. eta beste gauza bat sufrimendua. Eta sufrimendua bai ekin dezakegu. Eta sufrimendua izango litzateke, egoera horretan atentzio gehiagik jartzea, erresistentziak sortzea, ukatzea gertatzen ari dena, hori izango litzateke sufrimendua, bai? Ados. Orduan, alderantzizko egoera batean, karta honek esan nahi duena, esan dezakena da hori ez, sufritzen ari garela edo ez garela egoera hau, ez garela onartzen ari, egoera hau, ez garela onartzen ari, bale, hemen askatu egin behar du, saiatzen ari garela, imaginatu, nahi duela proiektu bat aurrera teatzea, eta nago, ez da izine dituko diot, eta erortzen da, eta ez joango naiz ezakit zerritara, eta neskatuko diot honi ezakize bat, eta berriro erori, eta igual da momentu bat esatea, bueno, pues, ez dago nere esku, eta ezin dut ezer egin, ez? Orduan, uste dut askok identifikatu dezakegula egoera hau, ez? Eta hain zuzen ere, badago oso lotua dago niretzako, eta zaila da hemen saltatzen nabil, gidoian ez dizu jakiteko. Oso lotua dago eriotzarekin, niretzako oso zaila egiten da, esan nahi desberdina ditu, zintzilikatuak. Eriotzaren kartarekin, bai. Ados. Esan nahi desberdina ditu, zintzilikatuaren karta, baina justo badauka ñabardura bat edo aldaera konkretu bat oso lotua dagoena eriotzarekin. Hau da, zuk momentu batean zintzilikatuarekin onartzen duzu, bale, igual hau ezin da, bale, igual horra iristeko honi uko egin behar diot, bale, lortu nahi baldin badut nere buruarekin ongi egotea, igual maite dudan pertsona honekin ez dakize elkarrizketa izan behar dut. Eta zintzilikatuak esan diguna da, egoera horretan jartzeko prest nago, egoera horretan jartzen naiz, eta asumitzen dut, ezin dudala nik dena kontrolatu. Eta hori eta gero pres nagoenean, eta pres jartzen badi manaiz eriotza etorriko da garbitzera, jada ez, balio ez diguna edo lekurik ez duena, usteko bidea gauza berriei. Orduan, badu oso lotuta dauden eretzako puntu batzutan, eta ia esan daitekez, aldi berean gertatu daitezkela ere, nola baita esateko. Bai, edo bata bestean aurrekaria edo ez. Nik uste porque hau da pixate neurotikoen karta, edo neurotiko biratzeko karta, pues porque básicamente neurotikok nahi deguna da dena kontrolatu, eta ez kontoru guztiak... Neurotikoen ametsa iztoa. Neurotikoen ametsa iztoa. Bai, nire ametsa iztoa, de hecho, karta bizatez. Hortikan lo ezinare, bai, benengo du krose zea bate gure izunakin, baina bai hau da, osea, inkontrolable biltzen denean bizitza da, como terriblea guztia, eta baita ere beldura asko ematen du. Badago hemen ere, alderantzizko zentzuarekin, igual gero lotu dezakegu aurrera goitzen dugun gauzekin, izan daiteke errefuxa askatzeari edo kontrola askatzeari, baina ere izan daiteke, eta gaur egun uste dut asko gertatzen dela, erromantizazio bat, hau da, sufrimenduaren eta antsidadearen eta barren erromantizazio bat, hau da. Nik ez dakit hemen nazten ditugun erromantizazioa edo ultrapresentzia bat. Osea, ez dakit. Vale, igual ez da definizio zuena, baina eske justa hulengoan entzunion Instagrameko influencer bati, eta esaten zuen nola bilakatu zenez, osea, ni oso ageriko jartzen naiz, eta sare sozialetan ere egoera partekatzen dut gaizki nagonean. Hoi da, deitzen da forma batea doka klik, sat clicker, zagitolako zerbait. Baina kontua da, osea, bere buruari traizio, trampa egiten. Osea, beak hoi terapian landu zula eta konturatu zela. Azkenean, laika lortu alizateko, ez? Onartua sentitu alizateko, gauza bekerak uste ditut orduan. Ere uste dut, egon daitekela lotua, pixkat, ez? Batzutan, zure estrategia mekanismoa bezala dela, bueno, bai, eski igual ez da zure zintzilikatu egoera, igual aizea egoera forzatzen horrela lortzen zulako besten, ez, laguntza edo ezakitzen, eta beste modu sanagoa badaude. Izan liteke. Ados, nago zurekin. Hemen dago histori polit bat nahi kartago esplikatu zanean kontatzen zenean mito bat imitartez, gero deskubritzezuna prozesu eta beste gauza mito ninguran, baina nahi kontatzea, gaina justu horrekin hasizu gorko saioa, horren testutxo batekin, horren poema batekin, hortaz, odinen zintzilikatzen inguruko mito nahi kontatzea mentxe. Vale, orduan, a ber, lehenengo, esan dugun bezala, First of all, ez da karta honen jatorria, nik uste nun bai. Guretzako bai. Guretzako bada. Bueno, eske nere buruan, Pamela Smithek bai hartu zuen kontuan mito hau eta punto. Hanka sartzen dugu batzutan, de hecho, Fede Ratas, justo aurreko saioan, justizia eta ermita hau esan itun desberdin zirela Marsellako barajan, eta ez zienala, egoitzek hasiera batien esan zuen bino, azkarregi eman zien arrazoia, indarra eta justizia aldera eman zion, osea, aldatu zien tokiz. Aldatu zien, 8 eta 9, ez? Orduan, bai jatorria bestelakoa dela, eta esan dugula, baina Rider Waite Smithen interpretazioan batez ere ez, martirraren edo esanai hori hartzen duenean,
oso lotuta dagola Odinen mitoarekin. Eta, gu ez gara mitologia nordikoan adituak, egia esan oso gainetik jakin izan dut nik honen inguruan, bai oso deigarri egin zedala beti, ze lotura egiten dituzten, osea, ez dut orokorrean, erlijio politeistak eta erlijio kristauaren aurrekoak bazutela ez, beste lotura bat naturarekin, ezakizan eri oso erakargarri egiten zaidana, eta brujeria kontra kultura egin hartzen da. Aipatuko dugu. Baina, honen inguruan pixkat ez, ikertu dut, Honen paran zaudera denbora gazfikatzeko, ikerlaria zea. Nago paran oraindik. Ez? Ez, langabezian nago, baina paroa oraindik ez duk horretzen. Bale. Eskatu nemailen, eta bente digo. Bai. Ja, aizu. Orduan, mitologia nordikoan. Mitologia nordikoan, mundua ulertzen dute dagola dena konektatuta zuaitz batekin, bai, dela deitzen dute bizitzaren zuaitza, eta da lizar bat. Hauak izan nork erabilizun, bere liburutarako Tolkienek. El Señor de los Anilloseko bi zuaitz daude, berak biztako zuaitz, eta bat da eguzkierena, eta beste jargirena. Super polita da, el Silmarillionen agertzen da. Modu desberdinetan representatzen da, baina, dago zuaitz bat, bizitzaren zuaitza, bizitza ematen diona mundu desberdinei, 9 mundu daude guztira, eta zuaitz honen adar desberdinetan daude mundu desberdinak, ez? Gurea egongo litzateke erdi plano batean, izango litzatekela gizakien planoa, gu baina gorago, beti jainkoak gorago simbolizatzen dira, ez? Da Asgard izango litzatekela jainko, Odin, Thor eta hauen guztien mundua, eta gero ditugu beste hainbat direla erraldoien mundua, hildakoen mundua, hemen kuriosidade bezala, badakizu Hel ingelesez datorrela edo jatorri berdina daukatela. Hel? Mitologia nordikoan deitzen da Helheim. Infernua. Bai, infernuaren erreinua, eta infernuaren erreinuko jainkosa Hel deitzen zen. Enekin. Bai, kuriosidadez, nik bain deskubritu dut. Vale. Eta orduan ditugu plano desberdinak. Sustraietan, daukagu erensuge bat, izen oso arraro daukan ez dut esango, ez dakit hori auskatzen. Ez hori ez da. Hori ez da izena. Hori dela beste mundu bat. Hori dela nobiatu ez dula? Bai. Bale, Eta suge honek egiten duena da beti saiatzen da bizitzaren zuaitzaren sustraiak koskatzen, badagolako zuaitzaren gainean arrano bat dagona mundu guztia begiratzen. Eta nahi du arrano hori hil edo harrapatu edo dena delakoa. Eta, hau ezagutuko duzu, etorren pelikulengatik Ragnarok, izango litzateke nordikoen apokalipsia, eta Ragnarok horretan lortzen du. Gertatzen da, bizitzaren zuaitz honek bizitza ematen diola mundu guztiei elkarren artean daukaten lotura, da bizitza ematen du zuaitz honek orduan. Zuaitza mugitzen baldin bada, erortzen baldin bada, gaixotzen baldin bada, mundu guztiak gaixotzen dira orduan apokalipsia izango litzateke, zuaitz hau ez, hiltzen denean edo arriskuan jartzen denean, mundu guztiak arriskuan jartzen diren eguna, momentua, apokalipsia. Ragnarok. Orduan, hemen mito asko daude, gertakari asko daude, baina Odin askotan ezagutzen dugu gerraren jainko bezala, baina ez dakigu ere jakituriaren jainkoa ere bazela, eta batez ere jakituria banatzen zuen jainkoa. Ze hau oso interesgarria da, jainkoak adibidez, nik erlijio kristauaren inguruan egoitzek nik bine gehiago daki ez, baina nola Adan eta Ebaren miton ikusi genuen ez, ezin duzue sagarra jakituriaren sagarra zen ez? Jakituriaren zuaitza, baina hori ez daite gerora ditzen zaion, baina bai, da, el árbol de la sabiduría, bai, jakituriaren zuaitza. Azkenean ezin zuten, hori, beraien esku ezin zunean, ez? Ezin zuten, hori da. Eta hemen kontrakoa da, Odinek beti dauka ikasteko gogoa, eta gauza gehiago jakiteko gogoa, baina ikasketa horiek partekatzeko nahi bat du, ere bai. Hau da, jakiten dituen gauzak partekatzen ditu, bai beste jainkoekin eta bai gizakiekin ere. Orduan, gizakiek ikasten dituzte gauza asko Odini esker. Eta Odinek gauza hauek ikasteko sakrifizio asko egiten ditu. Adibidez, badago, Mimir beste jainko bat laku bat daukana, eta bere lakutik edan alizateko bere begi bat sakrifikatzen du Odinek. Eta orduan, hor simbolizatzen duena da pixkat, ikusteko gaitasun fisikoa galtzea, ez? Beste ikusteko modu espiritualago batzuk edo lortu alizateko. Interesante da, adibidez, hor, lakuko jainkosa edo ez, ez daite anima edo lo que sea izatea Mimir eta eskatzea begi bat, eta justo tarotean urraren parte izatea parte emozionala. Oda, justo ezagutu izateko, hori da, simbolismoa, ezagutu izateko begi bat galdu bezu, orduan beste begira bat eralduko zea, baina uretan sartu zea, ez? Parte emozionaletan interesante. Eta guri interesatzen zegoen historiak, zer ikusia du, errunen jatorriarekin runa, gazteleraz. Errunak dira alfabeto. Errunak esango dugu edo errunak? Errunak, euskara batuan, nik baitin begiratu dut, euskal zaindiaren iztegi batuan, eta erruna da. Nik runa esateren alde ingo. Eske euskeraz, ez badira akronimotatik datozen hitzak, robota adibidez, robota da robota, ez da errobota. Errobota. Berez ezin dute errez hasi.
Nik esan baizu runa esaten. Erruna. Horrela dago jasota. Eta bestela kursiba runa. Kontua da, errunak Vale. dira alfabeto latina etorri aurreko idazteko modua edo hizkiak kultura eskandinavotan, Ados. eta hauek ez ziren bakarrik idazteko, baizik eta simbologia oso garrantzitsua zuten, ziren erritualak egiteko modu bat, beraientzako jainkoekin, hildakoekin konektatzeko modu bat, eta simbolismo handia eta karga bai kultural, bai bestelako karga handiaz zeukan. Egun erabiltzen dira, runak. Errunak erabiltzen dira. Ja ez daude horren integratuak eguneroko... Ez, ja. Erabiltzen dira baita ere, ezagutzeko zer energia dira muitzen, eta, bueno. Bai, garaian, Bai. kulturan Bai. integratuta eta bai kulturaren bat ziren, elementu bat ziren. Ados. Eta orduan, hau jasotzearen mitoa kontatzen du ez, pixkatu dinek nola lortu zuen odintzegon bere bide horretan, gauza jakiteko bide horretan, eta jakituria handitu alizateko bere burua sakrifikatu zuen, hau da, hartu zuen lantza bat eta bere burua zulatu zuen saietxaldean, eta zintzilikatu zen bizitzaren zuhaitz honetan. Osea, hau zegoen ja begigabe, eta bere burua zulatzen lantza bat. Bai, eta esan zuen, gehiago jakin dut, orduan nolengo dut, harakiri norrekoa. Eta zintzilikatu zen zuhaitzetik, eta antzen hor, 9 egun eta 9 gau osoz, urik edan gabe eta janaririk jangabe, eta hori eta, ez, hor zeon trantze horretan edo, Imaginatzeu trantzeatean minimo dengo zela. errunak eta errunen esanaia. Vale. Eta hauen jakin zitunean, noski, zabaldu zituen bai beste jainkoei eta baita gizakiei ere. Honek zer esaten du pixka bat? Bere sakrifizioaren bitartez ulertu behar dena da karta honetan, bai, alderantziz jartzen dela alderantziz dagoen pertson, eta askotan gauzak ikusten saiatzen garela modu batean ez ditugunak ulertzen, eta gaude bultzak eta askatzen dugunean, alderantziz jartzen garenean, batean beste perspektiba batetik ikusten ditugu gauzak eta irikitzen direla ate berriak beste modu batean ikusi ezin genituenak. Eta horregatik dago izena alderantziz. Egia da. Bueno, eta tarotean karta batzutan alderantziz delako ere, bai. Baina interesante da, por ejemplo, zea kolgadoaren, zintzilikatuaren figura hau, zenik esan nahi baino lehen, uste nuzela, como bai, pues, buelta ematen diozunean zure buruari mundu guzti guztezu alderantziz, eta arrepente da, espazio super ez ezagun bat, eta hori ezagutzen hasi zaitezkez, como gauzak besteratea, behiratzituzunean nolakoa dira, ez? Eta hostiz ikasitzako hortikan. Eta ere ja, pues beste esan nahi baduka kartak hortaz aparte asko zesako nago dela. Baina interesante dut zaite gure saioak izen hori izatea eta lotzea zintzilikatuarekin eta esatea bai horretik handa. Berez zen izan. Baina ez zela izan horretik. Baina gauzak ez kontatzen, bai. Bueno, bai, simen transplantega, beti da. Hortaz, eta horretik izango da ere bai, alderantziz, horretik ez, gustatzen zait. Kontua da, hau askotan gertatzen zego, ez bizitzan askotan lotzen garenean gauza batzuri, eta bai, hiltzen utzi behar ditugunean, edo askatu behar direnean, edo gauzak prisma batetik ikusi ditugu, bai, demagun, nik doktoregoa egin nahi nuen, eta doktoregoan nintzen zentratua, eta kestonantzia da neukan dirurik independizatzeko, fiktizioa da, naiz ni, ez da amets. Bueno. Eta momentu batean, esaten zunean, igual, ez, onartu behar dut nik hau ezin dudala, ez, egoera ez dela inoiz nire kontrolpean egon, eta askatzen dudanean, batean gauzak desberdin ikusten ditut, eta ikusten dut agian nik usten un arazoa zela etzena benetan arazoa bestelakoa zela, sakonago zean beste zerbait zela. Ikusten dut batean gauzak beste bide batzuk irekitzen zaizkidala, igual orain lan egin dezakela beste nunbait, ez dudala lana etxera ematen, eta bar luze bat, bai? Eta hau, aplikatu daiteke beste 1000 egoeraetara. Orduan, hau da simbolizatzen duena. Asko gustu zait, simbolismo guzti hau. Oaineko nuke lotu beste gauza batzukin, adibidez, ekarriko ditugun historitxoekin. Vale, ez ingo dugu sintesi laburtxo bat? Venga, intzazu sintesia, bai. Vale, ni jarretuko du sintesi egiten orduan. Bai, ingo nina bat, tola deskansatzu dura eta ez da. Vale, karta honen ezagaren nagusin sintesi, vale, orduan, zintzilikatuaren kartarekin esaten gabitzena da. Eskatzen degula egoera bat onartzea eta ustea gauzak gerta daitezen, bai, ez degula ibili behar, ez da izan bat, ez den atoki prestatzen, pentsatzen, eta nola daite horietara aurrez lanketatik dailtzen, baizik eta utzi gauza gerta daitezen, eta egon hor, utzi zure bura hor egoten ere bai. Sakrifizioaren ideia, baina hasieran esan dugun bezala, sakrifizioa lotuz prozesuarekin, eta ez como hau utziko eta alde batera ez da gizar lortzeko, baizik eta utzi zure burua, sakrifikatu zure burua, eta min bat pasako ezu, minaren bitartez transito bat egingo ezu,
beharrezkoa dena, eta hortikan ikaspen batzuk aterako dituzu, baina ezin duzu ekidin minaren ibilbide hori, ere bai. Bai. Mina eta zen arteko desberdintasun ere bai men, osea, mina eta sufrimenduaren artekoa, importante, mina ezin dugu ekidin, sufrimendua bai, eta oso super importantea da, porque uste dut beti pentsatzen dugula minan pentsatzen dugunean sufrimenduan, eta esken obviamente inorrek ez du nahi hor egon, baina mina pasa behar dugu, de hecho, mina da zerbait adaptatzen laguntzen duguna. Ñabardura txiki bat, baintxe botazun eta ez dudana nik esplizitu egin, bai da, Odinek berak esaten du ez, nik nere buruari eskaini nion nere burua. Eta hau da, zintzilikatzen zarenean, egoeraren menpe jartzen zara, baina liberian zure burua ezagutzeko zea bada, ez? Eta bapatian ikusten dituzu zure barnean zeuden beste gauza batzuk, edo gaizea ikusteko introspekzio jarrera bat ere badago, ez da ermitagoarena bezala, baldintzen kontrolpean jartzen gara, baina bai du zer ikusia ez, zuk zure burua sakrifikatzen zu zuretzako, azken finean. Bai, eta interesante da, por ejemplo, nola espazio ez ezagun horretan jartzen zanean, nola sortzen den bapaten deserosotasun oso handi bat egiten zaitula mugitzera berriz ere zeuden leku hortara, zinen leku hortara, esan nahi. Eta honek gonbidatzen duna da justo kontrako, esatera ez lasai, ondo zoaz, bidea hori da, mina sentituko zu, ikasketa datoz, baina transitatu baretzun bide bat da, ez? Gauza gehiago, esan idunak hartu nahi da, gauzak beste perspektibatetik ikustea, por lo obvio, da, persona bat alderantziz dago, hortaz, mundua alderantziz ikusten du, eta hor daude hainbat ikasketa, bai. Alderantziz egotean, sakrifizio goren, beste modu batean ikus ezin zenituen erantzunak, bideak aukerak, topa ditzakezu, bai? Hori baitarek hartu honetan. Eta gonbidapena da, behin-behinean, ez bizi esorako, baina behin-behinean, egoera deseroso hortan gelditzekoa. Bai, ez ekintzara pasa. Zentzu honetan, badauka baitare gogoratu Amantre Gorenaren karta, dela pasibitatearen kartere, bai? Eskatzen duna da, gelditu eta zure buruari barrura begiratzearen kontu hau, ez? Baitare pasibitatetik ez ekintzara pasa, esaten dugu, lasai, gauzak gertatuko dira, eta leku horretan egon barrezu, ez? Utxunari erreparatzea, zure ekintza ezak sortzen duen ez ekintza horren tarte horri begiratzea, ez? Galdera egitea nor naiz, zeratik nago egoera honetan, nola heldu naiz. Heldu naiz ni onaino eta noa, baina ez zazu ezer egin. Lasai egon, gelik egon eta bizi momentu hori. Utzi gauza gerta daitezen eta mesedetu egoera ahalik eta gehien. Hori da. Looking up from underneath the fractured moonlight on the sea, reflections still look the same to me as before I went under, and it's peaceful in the deep cathedral where you cannot breathe. No need to pray, no need to speak. Now I'm under a roll, and it's breaking over me. 1,000 miles down to the seabed, found a place to rest my head. And the arms of the ocean are carrying me, and all this devotion was rushing out of me, and the crushes of heaven for a sinner like me, but the arms of the ocean delivered me. Though the pressure's hard to take, it's the only way I can escape. It seems a heavy choice to make, but now I'm under a roll, and it's breaking over me. 1,000 miles down to the seabed, found a place to rest my head. And the arms of the ocean are carrying me, and all this devotion was rushing out of me, in the questions of heaven for a sinner like me, but the arms of the ocean delivered me, and it's over. Going under, but I'm not giving up, I'm just giving in. Barreak.
Aurreko kanta da Florence and the Machinen kanta bat niri pila gustatzen zaidan, eta, esplikatzen du, justo da momentua, zintzilikatua eta eriotzaren ia bat egiten duten momentu hori, ez? Ukitzen den bikartzen erpin hori. Itotzen ari den persona bada, emakume bada, protagonista, metafora izan daiteke, edo izan daiteke benetan, ez? Norbait eriotzara hurbiltzen ari dena, eta da itotzen uzten den momentu hori, ez? Eta momentu batean egiten du hitz joku bat, ingelesetu bakizu dela phrasal verbs izenekoak, dela aditz bat, eta segun ze preposizio jartzen digun esan nahi aldatzen du. Bale, hau ez da hirugarren kolumna, ez? Hau ez da, vale. Orduan, Eskarik hasitut. give da eman, baina give up izango litzateke amore eman, bai? Eta give in erabiltzen ditu biak, eta momentu batean esaten du I am not giving up, I'm just giving in. Nago giving up, nago giving in. Give up izango litzateke amore eman, eta give in da eramaten utzi, bai? Orduan, esaten duna pixka da nola batzutan asoziatzen dugunez, gauzak ustea edo amore ematea edo joatea errenditzea bezala, ez? Konnotazio negatibo bat dauka. Eta kasu honetan horrekin esaten du, eta justo zintzilikatua ez da hitz egiten ari errenditzeaz, ez da hitz egiten ari porrot batetaz. Hitz egiten ari da beharrezkoa den zerbaitetaz, onartzeaz horrela izan behar duela. Eta oso kurioso egiten zaitze, justo honen inguruan hizketan egoitzekin prestatzen ari ginean saioa hitz egin honen inguruan, nola ez, bi adiera horiek dauden, eta euskeraz ez genuen antzekorik topatzen, eta nola itzuli dezakegu hau. Eta handik bi egunetara, naho irakurtzen, nola ditzen da? Zirriborroak edo ez. Zirriborroak eta gero. Hori da bai. Bai, da, mundu utopikoen ipuin txikia jasotzen ditun liburu bat, eta jotako bat gure laguna den Daniel Esarrugartek idatzi du, eta justo, liburu jasietan ikan ez da hasi bergen neukala, hain nintzen irakurtzen Danielek idatzitako kapitulua ipuina, eta aipatzen zuen etxi hitzaren inguruko hausnarketa bat. Eta euskeraz badirudi ere give in, give up nabardura hauek existitzen zirela. Orduan, egoitzek irakurriko dugu pixkat Danielek idazten duena ipuin horretan. Etxi aditzak baditu gutxinez bi adiera, edo hobe esan da etxiren adiera nagusiak baditu bi nabardura semantiko bereizi beharrekoak edo euskaraz orain arte behintzat bereizi izan ditugunak. Batetik gaur egun gehien erabiltzen den eta etxiren adiera bakartzat hartzen dena maiz. Amore ematea, baina zentzun nolabait ere negatibo batean. Kasu honetan etxitzea izango litzateke itxaropena galtzea, saiatzeri uztea, pairatzea. Gure ikuspegi garaikidean ez da bat ere baloratzen etxitzeko gaitasun hori. Baina badago bigarren nabardura edo adiera bat. Adiera nagusiaren ifrentzua nahi bada. Nire zaharrek adibidez zentzu positiboan erabiltzen zutena. Zenbatetan galdetu didaten ezal haun inon etxiko eta kasu horretan etxitzeak esan nahi du lekuren batera moldatzea. Egokitzea, bertan geratzea eta konforme geratzea gainera. Orduan, oso interesgarria iten zitzaigun, justo, euskeraz ere badagola olako ezakigu berdin-berdina den, aplikatu daiteken berdin-berdin, baina, bai dago ez, etxik izan dezake zerbait positiboa. Niri gustatzen euskera jutea hola ezagutzen ez, zeren adibidez, batean igual hitz batzuk edo hitzen esaneak topatzituzuna beste hizkuntzaten eta ez duela hostia, interesantea, eta astentzia topatzen baita euskaran. Eta adibidez, niri gustatzen zait asko, behikoaren inguruan, maldejoaren inguruan dagoen, ez? Behikoaren inguruan dagoen kontzeptu bat Marokon, oso forma kuriosan funtzionatzen duna, kuriosa diot, porque niretzako kanpotarran ezen ez dut ulertzen, ez? Edo esplikatu bat izan diete, hori topatze Euskal Herriko emakumeen indarraren bueltan, no da, indarraren kontzeptuak bat zitula, bat zaukala beste adiera bat, eta zen indar bat emakumeek zutena eta zen botere bat ikusezina zena eta zena nolabait errealitatea aldatzeko gaitasun bat erain zezakena adibidez, zure gauzak ez ondo jutea eta oso solotu dagoena begikoaren kontzeptuarekin, ez? Eta orduan gustatzen pila bat, de repente etxi aditzaren bueltan topatzea horlako jolasak eta horlako esperientzik eta historik. Zer ditzet, probablemente ez horrela da. Hizkuntza baldu bat izatearen ondorioz, gauza asko ditugu oso galduak eta topatu ditzakegu ez da ize liburutan, ez da ize jasoketa egin eta gero ez, eta baten esatea, ostia, gu baditugu emate ez. Gustu daite zait, hori topatzea. Hortaz, segiko dugu honekin, baina emango dugu oxigeno pixka bat konversazioei. Vale. I can
understand how when the edges are rough and they cut you like the tiniest slivers of glass, and you feel too much and you don't know how long you're gonna last. But everyone you know is trying to smooth it over, find a way to make the hurt go away. But everyone you know is trying to smooth it over, like you're trying to scream underwater. But I won't let you make them gray. Hau da Pinken kanta bat, deitzen dela The Great Escape, eta justo honen inguruan hitz egiten du. Pinkek aterazun kanta hau, eta esantzun kezkandia zekala gaur egun sufritu nahi ez izatearekin daukagun obsesioarekin, ez, eta nola asoziatzen dugun hain zuzen etxi hau beti konotazio negatibo batekin. Eta gero jendeak interpretazun suizidaren inguruko kanta bat bezala, eta nik hemen entzunion Pinkei esaten zunean suizidaren inguruko kanta bada. Osa, kanta dut aneria ja. Nik kanta dut jarri dut munduan, eta jendearentzako suizidaren inguruko baldin bada, suizidaren inguruko ere bat da. Orduan, bino berak idatzizun pentsatzen horren inguruan, ez? Eta justo kantak esaten duna da, ulertzen dut, ez? Oso egoera mingarria dela, denak hain zaurgarri zaude, denak mozten zaituela, eta mundu guztia dago, ez? Min hau joan dadin saiatzen zure inguruan, baina nik ez zaitut utziko eskapo egiten, eta momentu batean gaina esaten du. Karta oso interesgarria, loturak egin ditu beste karta batzukin, baina adibidez ermitauarekin isolamendua behar dugu, hausnartzeko, bai? Bakardadea behar dugu. Baina kasu honetan ez dugu hori behar, eta justo esaten du Pinkek momentu batean, izutua zaude edo oso ikaratua zaude iluntasunarekin, baina ez nirekin baldin bazoaz. Eta ez duzu pilula bat beharko tontotzeko. Orduan, esaten duna da, behar duzu hau igarotzea, badituzu pertsonak inguruan, ez duzu zertan zuk bakarrik bizi behar, eta ez da estribila, baina estribila eta gero esaten du momentu batean, eta minak eta pasioak bizirik mantentzen gaituzte. Eta justu hau, ointxe Goitzek esaten zuen indarrarekin aipatu genuen, ez? Nola lotua dagon bizirik zaudela esan nahi duen, eta ikasketak badaude ere, ez? Sentimendu hauen atzean. Bai, justo indarren kontuaren izan nola ezin dezuna ez sufritu, zeren, osea, gaitasunik entzarekin batera, de repente ez pasiorako lekure bitarek entzen dezu. Bai. Da oso interesantea. Nik hemen pixkat loturak iteko beste Bai. kartekin eta hola, jo, nik niretzako baitu lotura desente, edo lehen begiratuan, eroarekin lotura desente ikusten dizkiot. Bai? Ze azkenean da, zure kontrolean ez dagoen zerbait, zuk salto bat egiten duzu, batean zintzilikatzeko eta bestean amilegitik botatzeko, baina desberdintasun garrantzitsua da alde batetik eroa inozentziatik abiatzen dela, eta zintzilikatuak ibilbide bat du, eta ibilbide batek ekarri du ona, eta bestetik ere eroarena zirraratik datorrela, ez? Inozentzia horrek ekartzen duena da, zer gertatu da, eta naiz eta txarra izan, zuk salto egiten duzu momentuan, badago emozio positibo bat edo ez jakintasun horrek sortzen duen, bai, pena merezi du. Zintzilikatu minarekin batera dator eta beste onarpen batekin, ez? Heldutasuna esango nioke, besteak inozentzia baldin badu honek ibilbide badu, eta orduan hori dela eta egiten den zerbait, eta hori dela eta desberdina da ere, bai, ez? Egiten den sakrifizioa. Bai, gozaiz. Besterik gabe. Bai, Esan behar nuen. Osan do. Zer ditzen abestia jartze bari badago eta tono guztiz aldatze badago? Hoi, da, bagazen idea, volantazo. Bea, volantazo.
when I speak. Now they wanna see me strip the boss while they retreat. You know, feel me raging with the fire of my nature. Shit, I got you pushing, got you going into labor. You know, see me I'm laughing all the way because I caught them bluffing. Keep talking. I wish you could keep me, but you can't. Straight gunning. Show me like light. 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 Right from my chest, right from my chest, right from my chest, right from my chest, right from my chest. If I wanna stay to fool me like a doula, I can't keep it straight, can't keep me anchored, I got ruler. Now I'm gonna this is for me from my chest. Why they coming for me? Come possess. What? Pressure for me, kiss that with the do. I just coming straight like who are you? Show me like light. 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 Bueno, espero de gustatu izana jarri zudan abesti hau. Da, ez gustatzen da Alewiaren Jagna izen hon abesti bat. Nei izugarri gustatzen zait, batez ere bolantazoak emateko saio honetan eta gero motibatzeko izugarri iruditzen dela abesti bat hola eta izuna bibratzerazi. Bueno, amaitxe, esan zenean gai hau landu nahi zenula, bueno, karta hau landu nahi zenula, bueno, tarota izten nahi zenula, ez broma, kartan talde duen jenean, pentsatzen egin nintzen zerekin dakan zer ikusia karta honek, eta karta honek dakan zer ikusia askotan hitz egiten den gizonen desboteretzearekin. Osea, justo aipatzen dien 4 puntutan, leheno nik sintetizatu ditudanak, ez? Batetik egoera onartzea eta gauzak ustea gerta daitezen. Sakrifikatzena zure espazioa, zure lekua, zure kukapena, ez? Evoluzio bilekera, ez baten diego dain pasabarreko prozesu hori. Gonbidapena egoera deseroso hortan gelditzera, hau da, deserosotasuna habitatzera, eta galderak egitera nor naiz latina honi hemen, ez? Ez ekintzara pasatzea, hau da, gizontasuna edo maskulitatea lotzen da hainbat eta hainbat ezaugarrirekin, ez? Banoitako bat da ekintza. Ez, subjektu izatea, protagonista izatea eta ekintza egitea, ez? Gauzak egitea eta horren bitartez ni izate batetara heltzera, ez? Ez dakit, baita gazerukizia desboteretze prozesuak gauza beste perspektibatetik ikusten da, perspektiba feministatik, obviamente. Eta orduan esan, ostia, eskeda tema. Bai, eta orduan hortaz nahi ditzen gaur, desboteretze prozesu ez. Eta, ze ostren behar dugun gizonok bizi dugun jendarte patriarkal honetan. Bai, irutzaizu? Itzein gizonek. Ezer? Ezer. Gizonek, bueno, gizonok ni txertatzen naiz ere bai barban, ez? Nik hemen ditut arazoak zera guztienekin. Bai, interesante, bai, oso interesante. Eta, bai, bueno, total, gizontasuna da zerbait sujetutasun bat kokatzen dena eta posible dena soikan bizi degulako jendarte heteropatriarkala. Bai, zer da jendarte heteropatriarkal bat izatea? Jendarte heteropatriarkal batetaz hitzaiten dugunean, hitzaiten duguna da. Gizarte batetaz, komunitate zabal batetaz, zeinak gorputz ditun, bai, genero batzu, sujetutasun batzuk, materialki, hau da, gorputz batzutan daude, baita ere simbolikoki esan nahiz betetzen ditu, ez? Zehaiek. Antolatzeko forma batetaz hitzaiten dugu, bizitza antolatzeko forma batetaz, gauzak egiteko forma batetaz ere hitzaiten dugu, bai? Gauzak ulertzeko forma batetaz, gauzak sentitzeko forma batetaz, eta kasu honetan generoak, bai, egunero errepikatzeaz bir sortu egiten ditugu. Ez da gauza estatiko eta estable eta finko bat, bai? Ni gizon naiz, maite ez dakit emakume izango da, edo bakoitza da dena behin eta berriro erreproduzitzen duelako bere generoa egunero. Hortaz, da zerbait aktibo mantentzen. Bai, horretik da aldakorra. Jendeak justo kontrako pertzepzio dauka, baina justo da kontrakoa. Eta praktika generikoa ditugu guztiok. Bai, emakumeak, ez bitarrak, gizonak, bai? Askotan usten da, adibidez, gaur egun kritikatzen da pila bat, adibidez, drag queenak batez ere, drag queenak ere bai, ulertzen dut, asoziazioz, baina kritikatzen zaila adibidez esaten generoaren performance muturreko bat egite dutela, eta egia dena da, bakoitza egiten dura egunero, generoaren performance muturreko bat. Bakoitza bere maila, denbora guztien gabaitza egiten, bizializateko, gure gorputzetan bizializateko generoaren performance muturreko batzuk. Ez dioki forma batera edo bestera, ez?
Arlo materialaz itzeten dugunean, itzeten duguna da gorputzaz, bai? Ditugun gorputzez, gorputzen gaitasunez, nola ulertzen ditugun gaitasun horiek, gorputz baliogarri eta ez baliogarri itzeten dugu, nola patriarkatuak sortzen ditun gorputz batzuk posible eta balidoak dina eta bestatzuk ez dinak posible eta bar. Parametro batzutaz itzeten dugu ere, gorputz batzuen neurriez, hau da, zer den normala eta zer ez, bai? Eta gorputz horiek betetzen dituzten generoak dituzten mugez, ez? Adibidez, hemen interesante da konturatzeko como zenbaietara heltzen den hau, ez dakitak izue, baina, por ejemplo, gure gizartean, ulertzen da adibidez, zuk isa sintoma dituzunean bihotzeko bat ematen ari zaizula, ez? Ba, ez dakit, oiko esan da, ezkerbesoa, mina edo txingurutu ari maukazu, tal, guzti hori. Ba, hori dago, por ejemplo, gizon zisen gorputzen arabera neurtua, hortaz, sintoma hori balima dituzu, eta gizon zisa balima zara, hortaz, bihotzeko bat izaten aritzeko, ba, aukera onde dituzu. Zer gertatzen da emakume zisen kasuan? Ba, gertatzen dena, hain zuzen, ez diela sintoma horiek, hortaz, emakume asko jun izan diela ospitalera, buruko minarekin tabar, eta termalgin batekin edo dena delakoarekin etxabiale, eta ostean bihotzeko jota hil. Edo beste, ejemplo, hola, nahiko txoro eta zentzuako bat da, hegazkinen aire girotuaren temperatura. Pues temperatura hori dago neurtuta gizon zis baten temperatura onaren arabera. Hau da, sartze bali mazea hegazkin batean eta hotza dukazu eta emakume zisazea ez pentsatu ozkirria duen edo ez, persona friolera bat zehala, baizik eta pentsatu arazuna da, ozperaia. Pentsatu arazuna da, dagoela patriarkata zuizorratzen. Vale. Osa hori ulertu. Hau, esan behar dugu dela, batazbesteko gorputzetan mesedez, gero batzutan, hemen askotan gauzoen inguruan hitz egiteko, gauzoen romantiboa dira, eta noski egiten dituzte azterketak pertsonan pila batekin, eta bataz beste gizonezkoen artean desberdintasun handia daude, emakumezkoen artean desberdintasun handia daude, eta igual ere bizirkulo orokor egitea honekin pixkat problematikoa da. Eta hau adibidez behin, Bez Ditori entzunion, ahotsaren inguruan Bez Dito da Gossipeko abeslaria, eta esaten zuen bera juntzenean abesteko, nola ditzen dira, kamp hauek ita dituzenak eta hola, pixkaziela punkiak eta kuierrak eta hola, eta ikasi zula, askotan, emakumeen eta gizonen arteko ahotsak ez zeudela rango aldetik horren desberdinak, zela ahotsa non jartzen den. Osea, zuk abesten dezunean nun jartzen zuen ahotsa? Zuk edo hitz egiterakoan, Bai. askotan gizonezkoen eta emakumezkoen ahotsa antzeko izan daiteke, baina emakumezkoek nola jartzen duten, nola kokatzen duten ahotsa, uste dela gaina ezakin nola den, pero nasalago, ezakin nasalago den, edo ez, pixkan buruko ahotsa gehiago, eta gizonezkoek, eta askotan tonua berdina izan daitekela, baina egiteko modua dela desberdintzen duena. Hemen, guen dela gutxi, bueno, nire gertuko familiakide bidein kasuak harriko izut, biak gizon gazteak, eta konturatu nintzen noiz pasazien gizontasuna ahotxean performatzera, zeren egin zuten derrepente errango bukalan bitono jetxi. Eta izan zen, wow, zer gertatu hemen, Bale, horrela ditzen goizut, ez? Da oso exageratuak gertatzen denean eta egiten hasten denean, porque esazula, txon. Zaizea, zer emozatu nahi ez? Eta hartau zait, bi persona bekin, osea, batek oraintxe bertan egin du, eta besteak dela 7-8 urte egin zuen, eta esan ostia, bale, hemen ja ez, gizontasunaren rolak eta praktika zabiltza zuere ohartuta hor sartu bartzala, hortaz hori egiten ez. Menguziz da doz, osea, fortzatzen da, gizone fortzatzen dugu berago, edo bai, nik asuntan fortzatzen da berago hitz egitera, bajoago hitz egitera, ze bestela femininoekin lotzen da, eta emakumeak kontrako, hau da, gora. Bai, kontu ez da inbeste tonua, baizik eta posesa eskizakit, hau da ja... Bai, kolokazioa, hautsaren kolokazioa, bai, ulertzen. Igual, egon zaitezke tonu berdinean... Igual zabe tono berdinean hitz egiten, baina batek hitz egiten duen modua eta besteak hitz egiten duen modua desberdina da. Eta hemen Berdito jartzen zituen bi adibide gainera. Bat dela Antonia de Johnsonseko Anoni, eta bestea da Nina Simon. Vale, osea, Nina Simonek berago ningu zuen, eta Anonik... Nina Simon entzuten badin baduzu jakin gabe, Nina Simon entzuten badin baduzu jakin gabe, gizonezko bat ematen, osea, salbuspen bezala nahi dut esan, gizonezko bat ematen du, eta Anonik gaur egun emakume trans bat da, baina bere garaian ez bitar bezala, edo gizon izendatutako pertsona bezala, emakumezko kako txartean hautsa zeukan. Eske da temazo. Karo, horrek ere guztu da, generoa bera, hori ez, performatiboa dela, eta antzestearen antzesteaz, iten dela gorputzera itxatxi. Zezu momentuaten ja, asiran adiez nera bezauran egin behar bali mazue esfortzu bat, hau itzuten azteikoa, hori ja integratzen dezu zure gorputzen, eta ja beti esfortzu digabe inguzun zerbait da, horrek ez esan nahi, naturala den ikantzuk hautxori izatea, edo hautxori horrela dieraztea, alko zenuke hautsa agudago bat izan, ale asko agudago bat. Baina, berko zenuke zure praktika generikoa aldatzea.
Eta, karo, kasu honetan, gizon zisa eta emaskulo izan da, homofobia esente jasotzen hastea. Hortaz, patriarkatu ez itzeten gabiltza guztiontaz, praktika generiko ez da izer. Bale, honek sortzen duna da, bueno, goiten resumen super azkar, baina, bueno, guazen garretzea. Sortzen ditu, batez ere, arau nagusi batzuk, eta arau nagusietako bat da, patriarkatu honetan daudela bi sujetu mota posible, bata gizona bestea emakumea, gizona goran edo privilegiatua eta emakumea gizonaren azpian, era zehatz baten erlazionatuta gizonarekin, maitasun romantikoaren bitartez ez zerbitzari leku batean, eta beti ere gizonaren azpian. Eta hori juguetezke historia eta esan dauden kasu guztiak, eta ez nuke bukatuko podcasta biden 25.000 urteetan. Orduan, hori horrela izan da. Zein da gure jendarte honetan, jendarte patriarkal honetan dagoen sujetutasun boteretsuena? Espainieraz esango litzake BBVA, ezaugarri betetzituna dela, blanco, varón, burgués, adulto, heterosexuales, gizon, zuri, heldu, hetero, aberats, zisa ere, bai ez. Karo, hemen ikusten duguna da, patriarkatu zain beste sistema batzuk ere bai daudela batera, nahasuta generoarekin, eta dia, batez ere nagusiak edo dia, sistema kapitalista, argita garbi, sistema ekonomikoak sortzen ditulako gizarteek dituzten forma hauetan, eta baitare sistema koloniala. Eta main kontuen izan, zegutamen sistema kolonialaren bitartez sortzen dielako taxonomia razialak, eta baitare sistema razial honengatik, sistema kolonista honengatik ditugun jendarte, ongizatean oinarritutako jendarte hauek kakotxuztikin, zeren guk baldin beko ongizate maila hau da basikamente espolioan oinarritu dugulako gure gizartearen ongizate guzti hau ez. Orduan, sistema zitzetan dugunean hortaz gabiltzen ziten, bai? Orduan, hor gizonak. Bale, gizonak hor gaude eta zer da orduan gizontasuna? Gizontasuna da espazio sozial bat, simbolikoan ordenatua dagoena eta beti jartzen dela femeninoaren gainetikan eta emakumeren gainetikan, eta ero baita ere gorputz aldetikan esan eduna praktika hainbat egitea. Bere erritu propioekin, bai, txiki-txikitatik hasten dienak, eta hiltzen edo zahartzaroan hilostean bukatzen dienak. Inkluso hilostean ere bai, nuzet praktika generoko horrek segitzen duela, generoak gainditzen du gure bizitzaren hasiera eta ostea ere bai. Hau da, gure generoa gizon emakume persona guztiek hasten izaten jaio aurretik, erditzen garen aurretik hasten da, eta hilostean ere bai, jarraitzen dira reproduzizan hainbat genero praktika ez. Orduan biziosokoa da. Eta aldakorra, baina justo alda ezintasunaren ilusioa dauka bere baitan ere bai. Orduan, zer gertatzen da, egitura, jendarte egitura batean zinetan, violentziak erreproduzitzen dian denbora guztian, hau da, violentziak dia klasikoa ez, fisikoa eta guztia, baina gera parte, violentzia simbolikoak ematen dien denbora guztian, eta simboliko esate detenean ez dute esan nahi ez dunikan ondorio materialek, hain zuzen justo simbolikoa dira, eta ondorio oso materiala dituzte. Esan nahi da, esan nahi munduan aktibatzen diela, eta horrek praktika jakin batzutara eramate gaitura adibidez. Nik ulertze balima, eta emakume batek ezin ditula, gizon batek estetikoki ezin ditula arrosa kolorea eraman, eta ezin ditula Espainia margotuta bar, ikuste balima personat hori egiten, ulertzen dut hori, ari dela hori egiten, ari delako desbideratzen bere bidetik. Hortaz, zilegia iruditzen zait, persona hori hartu eta jipoitzea. Ez, ondorio oso materiala dituen, indarkeri simboliko bat, dagor, ere bai, ez, indarkeri fisiko bat ostean. Orduan, esan bezala, parte materialaz eta parte simbolikoaz eraikitzen da, eta da kokapen sozial bat, ez da gauza esentzial bat, inundik inora, ez da naturala den zerbait, ez da jaiotzen zala izaten gizon inundik inora, baizik eta da egin egiten den zerbait, eta gaina inoiz egiteari utzi beharretzaina zeren, behin egiteari izun dizunean, behin egitearekin nahikoa da gizontasuntik bote izateko. Eta hori da, gizontasunaren beste paradojitako bat, ematen dela gauza superfijo bat, gauza superseguru bat, eta aldi berean dela gauza bat, behin eta berriro oso forma matxakoian demostratu eta egin behar dena, egituratu behar dena, zenen behin akatsa egitearekin gizon izatari usteko leku horretan sartzen zea, zalantzaren lekuan. Gizontasunari itzai gustatzen zalantza inondik gira. Nahi ditu gauza ziurrak. Bai, orduan, zentzilikatua, le jode bien. Hortaz, eraldaketara bidean, naiz asko zegir uzatuko, baina eraldaketara bidean, ez lasai. Zuzegi. Niseikot. Ez que,
ez, asko ere ez zeiko, baina pixka seikot. Eraldaketa berian plantatu izan dira bat bidea, bai? Euskal Herrian ezaguna dienak edo, ez da dihona, epokaka edo esango dugu. Bat dikan ezagutzen da maskulinitate berrien korrontea, bai? Hori sonatuko dizu guztiei, hitz egiten du gizon izateko forma berri batetaz, bai? Bakizue, gizarte kapitalista batean bizi bagea, zaharrak nazka ematen dugu eta berriak beti goxotasun eta gize ondo, ez? Orduan, zer gertatzen da? Maskulinitate berriaren bueltan iten dena da gizon izate hori, pentsatu edo berpentsatu, zerbait amable izatetik, ez? Amabilitatean hundikan, begiratuta familia heterosexualetikan, eta begiratuta zaintzaren arlotikan eta gizonon garapen emozionaletikan. Orduan, ulertzen da gizon izan gaitezkeela, gizontasuna zalantzan jarri gabe, eta, obviamente, gizontasunaren bueltan dauden hainbat ezaugarri kanporatuz, ez dago ondo emakumea jotzea, ez dago ondo jendea bortxatzea. Hori txertatzen da, eta zabaltzen den diskursoa da nolabaite, gizonak ere izaki emozionalak garenaren hori ez, mezu hori zabaltzen hasten da, hori lantzen hasten da, inkluso gure arteko kontaktua sustatzen hasten da, eta baita ere gizonon lekua etxe barruan aldarrikatzen hasten da, ez? Gizonak ere etxe barruan lan hori eginez, gizontasunik galduko ez degunaren ziurtasunaz edo ez. Claro, hemen dagoen eztabaida bat da, asko daude baina, horien eraldaketa edo ez, jende batek esango du baietz, obentzat abia puntu bat badela, eta ben, nahi etortzen galdera da, porque, claro, guztia bator, zer esanik ez, eta, ez dut esan, igual evidentegia delako, baina esanik bet, guztia bator, mugimendu feministak urte asko daramatzalako borroka honetan, eta esaten, gizonak ere zerbetin barko zuen momenturen batean, zeren gu gabiltzamen munduari buelta eman nahian, eta ez, guztia egirauli nahian, eta zuek ez zabiltzate zer egiten, eta igual zerbait egiten hasi barko zenuke orduan, zerbait egiten hasi barko zenuke horretan, orduan hasten dira proposamen hauek, ez, eta bat da maskulitate berrien kontua, eta emozioa lantzarena, eta zaintzarena, eta guzti hau. Karo, hemen detortzea den galdera bat da, feminismoak amablea izan bardu gizonekiko gizonak feminismora gerturatzeko? Nik ez dut erantzungo. Ez, galetzei zut, erantzuna zu? Feminismoa, feminismoa beza ente ezea bat, ez aragiztatutako ente bat. Diskurtso feminista amable bat izan barko litzake gizonak gerturatzera egingo lukeena estrategikoki, adibidez? Depende momentu, depende lekua. Esketze berdina iruditzen feminismoa eskoletan, edo feminismoa militantzian, edo feminismoa politikan. Orduan, iruditzen zait espazio batzuan ala beharrez, baietz. Osea, ez dut uste hezkuntza batean feminismoak ezin dula izan atsegina irekia gizonentzako, iruditzen zait oso akats fuerte bat dela. Militantzian, politikan, uste dut beste kodigo batzu diela. Eta bakoitzak ikusi beharko dela, talde bakoitza, jatorria, premiak, helburuak zeintzu diren, eta horren arabera, nik ez dute paituko talde bat. Osea, ez da nire posizioa, ez da nire... Hoi da nire erantzuna. Hau da egun den ez da bat, eta guztuz zete esan zuna, porque ikusi barko litzak ez, zete ez ingurutan ematen den galdera, eta horren baitan erantzun. Nik usten dut, guztiz bat notorela zurekin. Hori erantzun nuke nik ere, emateu gidoia baten daula. Total, hori da sortzen den galderetako bat, ez? Gero ere bai, hori izango nuke dela, como 20. mende bukaera, eta 20. mende hasieran nola, nahiko zabalik egontzen korronte bat. Eta gero, etorri zen, hain justu, gero ez da ezagunagoa egintzen, eta gaur egun ezaguna den beste korronte hau ez, hitz egiten duena desboteretzea, ez, gizonen atzera pausua emateaz, eta ez, como privilegioen revisatzea eta guzti hori. De hecho, nigoatzen ez, privilegioen normalitzen zuen momentua eta ordutikan, como zeman normalizatu den hitz hori, ez da egiten da oso gai gehan guztiok nolabaite definitzeko zer den privilegio bat. Porque hori da problemoi fuerte bat. De zer da privilegioa, zer da eskubidukatu bat, ez da egiten den privilegio, en fin. Eta da interesantea. Baina, privilegioen, desboteretzaren eta privilegioen eta lanketa guztia, edo proposamen hau, abiatzen da baitare, esango nuke mida amarka horretika, amarka eta gero, aprox beti, eta obviamente noski ongo ziela proposamenak aspalditika, baina, esa indarra hartzen hasten dira, garai honetan ez. Eta,
garai honetan ere bai, aztenak kritikatzen asko maskulinitate berrien kontzeptua. Ja ez da hitz egiten maskulinitate berri ez como tal, zeren esaten da, bueno, eske gizontasun ez normatiboa beti egon izan dira. Eta beti egon izan dira referentzia batzuk gizontasunarenak edo maskulinitatearenak atera izan dienak zeatikan, eredu edo ez, bai, eredu edo norma nagusitikan, eta hau ez da ezer berria plantatzen zabiltzatena. De hecho, ez dakit zertara torren hau ez. Orduan, beste ze batzuk, beste pentsarari batzuk eta hasten dira plantatzen maskulitate hibridoen kontua, ez? Maskulitate, kritika bezala baita ere, de nola, hor egon da estrategia argi bat, gizontasunak iraun baldin modu gaur egun arte da, behin eta berriro bere burua birmolatzen dijoalako, ez? Osea, gaur egungo gizontasun eredu nagusia eta horren dela 70 urtekoa ez da berdina, esan nahi. Edo 20 urtekoa. Horren dela 20 urtekoa hori da, pues adibidez, ez? Konparatu Justin Bieberen estetika eta Elvis Presleyena. Bai, edo Clint Eastwoodena, osea, esan nahi, edo Beckhamena, edo, por ejemplo, gaur egun, zearena, Bad Bunny-rena, nada que ver, eta guztiok representatzen dute gizontasun eredu kanoniko bat, bai? Eta hain artean osteak ibiliko diak, jarriko momentu batera garai berdinean. Ez da bate beste ere izango deke puto matxilu eta beste bateri marikon. Baina gaur egun, bakoitza bere garaian izan da gizontasun hegemoniko bat. Eta markatu izan du gizonok zer egin dezakegun eta zer ez. Orduan, hori, gaur egun hitz egiten da maskulitate hibrido ez, kritika bezala ere bai. Nola baita erabiltzen darako kurbeitina adibidez. Hori gizon asko egiteuten zerbait da, tristeki. Kurbeitina dela... Ez, esan berrun zerro binez esan. Esan. Ai, esan. Kertatu zaigula, alderantzi zen, behin uste dugu. Bai, konfirmamos. Zea, fitxa botatzea eta benetan fitxa botatzea ote den edo jolas bat den horrek atxeinago egiten gaitulako publiko bat zuri. Bota dut. Bai, esan dezu eta gure entzule ikusle badakite zeineta zarean. Eta rail batean topatuko dute bestela. En fin, hori, izaten egina ez, kuirbetina litzake, eta gizontasun hibridoak edate dute asko ontatik handela. Bazterretan dauden, gorputz, nortasun, ez, desiren elementuak hartu eta zure egitea. Bai, horrek ematen dizulako rango bat. Kontu zibili behar da honekin, porque pasatze balin batzea, de repente, eramaten zituzte marikoiaren lekura, eta orduan ja eso no mola nada. Baina, seguntatze gizontasun bota dukazun, ni, por ejemplo, ikusi dut, gela batean, eskola batean, DBH ez batxin ikusi dut hori. Ikusi dut, gizon gazte bat, izaten el puto amo klasekoa, eta eramaten kollares de perlas eta belarretakoak perlazkoak dira, obviamente, iruditeri marikatikan edetutenak, edo bentsat feminiotikan, ez? Eta ikusten el puto amo, eta dena buller bat, eta dena persona violento bat, jantzi elementu simbolikoki femeninoekin, da como, vale, txiki, zu daukazu izugarezko boterea, eta zu daukazu zure inguruko gizontasuna betmolatzeko giltza. Beste inork ez daukana, ez? Honi dituko lioke maskulitate hibridoak, hau da, maskulitate batzuk zentzuk itxura aldatzen duten haien burua berriz ere, osea, betiko lekuan egon alizateko eta betiko boterea mantendu alizateko, ez? Betiko privilegioekin eta ez betiko posizio zapaltzaiarekin. Orduan, Jimo. Zebat, parentesitxo bat, egin gaitu parentesiak. Hau beti gartatu izan da, bain izen jartzen diogu, bine uste dut, eta hemen dago Jack Halberstam, honen inguruko... Honen inguruko hausnarketa oso interesgarri bat iten duela maskulinidad femenina liburuan, eta esaten du nola bai emakumezkoen maskulinitatea, bai gizonezkoen feminitateak berresan nahitu dituen feminitate eta maskulinitate hegemonikoak eta askotan ez zaion krediturik ematen binen berdin zait. Osea, New Yorkeko ballroom estenatik Madonak hartzen du eta feminitatea berresan nahitzen da, pentsatzen du, askotan ere dia emakume beltzak, osea, nahi dut esan, bazterretako sujetuek, bai, erabiltzen dituzten estetikak gaur egun, ikusi dezakegu adibidez, trap munduan zeuden azkazalak eta denak beti zadinak txoniarenak orain bat batean bihurtu dira hegemoniko eta normatibo, ez? Jazta. Hemen, ikarriko kontu bat dela Britney Spearsen, Britney Spears, que digo yo, Beyoncéren diska countryarena, dela justu hau. Osea, beste leku bat diga, como txuriak hartzituzte beltzen praktikak eta musika eta rituak, itituzte haienak, botatzituzte beltzak, ia kaskarla. Bakizu baina oso fuerte. Hoi dago, bilatuko nik regleta jarriko dut alderantzi zen. Judith Tiral dakatera podcast bat, El Olimpo de las Diosas, luzatu baitezke. Bai, Enar Alvarezekin, bai. Eta esplikatzen du Judith Tiral nola datorren, eta hor da ona da,
pertsona beltzek erabiltzen dituzten, banjoa da adibidez kalabazarekin egiten zen, pobreen instrumentu bat zen, eta horrekin jotzen zuten musika countrya pertsona beltzek garaiko estatu batuetan, eta txuriek aprobiatu zuten hau guztia burlaren bidez. Hau da, blackfacea, Hori da. horrekin batera dator, jazten ziren modu oso ridikulen, eta ridikulizatzen zituzten, eta ezakit lehen mundu gerrarekin den, edo gerra batekin, ezakiten lehen mundu gerra edo gerra zibila, estatu batuetako gerra zibila. Ez lehen mundu gerra izango da. Bateratze nahi horrekin, da txuriak hasten direnean egiten countrya ez burlatik, baizik eta batasunerako tresna bezala. Osea, erreapropiatu zen burlatu zien horretaz, eta komiko izaera guztiakin, eta gero hartu zuten, eta esan zuten, ez ezain gaina, oain guria da. Hori da, gurea da. Zuek ez, Nire kanporatu humillazioa. zate. Eske ikusi dut irudiak de gizon txuriak, blackfacing, bueno, karo, gara hortan blackfacing ez, gara hortan zen pintatuak. Justo irudik ikusi ditut, ez aiz, albiste egiten eman zituzten, baina izan zen, hostia, eta historia guzti hau oso interesantea. Bueno, orduan, horiko, ditzeten gebiltzen ez, gizontasun ingurun, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan eman dira, como bi korronte, bate orain dela 2010 hamarkada arte eta hortik aurrera beste bat, hitzeten duna gehiago, lehenengoak hitzete bali mazun, gizontasunaren lanketaz, ba hori ez, zaintza lanetatikan, emozio lanketa, eta ez, gure gizon arteko kontaktu ez, eta taldean lantzeaz, geroko korronteak hitzeten du gehiago, ba, gizontasunaren lanketa botere harremanetatik begiratzean inguruan, lanketa individuala egiteaz hitzeten du, taldean privilegioen lanketaz hitz egitea proposatzen du, esparru publikora heltzeko asmorik ez luke izango, eta beste elementuela nahiko interesante bat, hau Jokin Azpiazuk ekartzen duna bere maskulinidad y feminismo liburuan, litzake deserosotasuna eraldaketarako gako bezala ulertzen hastea. Eta, bueno, Jokinek bere liburuan bai proposatzen dena da, gauzen interesante bat dela, begirada, osea, espazio privilegietuan dagoen persona batek izan dezake gaitasuna bere begira nola baite bere begiradaren bitartez bere burua eraldatzekoa kontun izan da privilegioak emate dituna, hain zuzen, itxutasun dexente. Hau da, por ejemplo, gutxuri bezala ez da konturatzen, gure jendartean dagoen egitura osoa dela kanporatzaia persona migratuekiko, persona reserezpetuekiko, eta litzake pentsatzea, ostia, bazuek igual, ez dezue zuen jendarte arrazista aldatu, hain zuzen txuria bali mazatez. Ba, hemen areketa da igual, hau da, gizonak izan da eta espazio privilegiatuan egonda gizonok posible dugu gure burua eraldatu. Kontun izan da privilegioetako bat dela ez enteratzea mobidaz porque ez, egitura da gurea eta ez, gure alde egiten du beti. Da interesantea. Eta orduan, proposatzen duena da, ba hori ez, lanketa kolektiboak baino lanketa individualak eta baitare kanpoko begirada zapalduaren señalamendua onartzea, ez? Hau interesante da, porque Ciro Moralesek proposatzen du idazten du artikulu batean, onartu bertugula kritikak gizonok ez soilik emakume feministena, baizik eta emakume eta persona, gizonezin ez persona, osea, persona guztienak, hau da, ez da bakarrikan persona kritiko izatea, sino gizonez den persona ororen kritikak inbertugu jaso, osea, berori, jaso eta jazta. Eta esan gizonez den pertsona oro zertaz ari gara izketan? Ba, patriarkatuaren gatik zapaldua den ororen begiradapean, osea, begiradagatik. Diot, demagun persona ez bitar batek seinalatzen zaitula zure praktika generikoak, kasu honetan, por ejemplo, ez bitar baten ez beterako lukela sexismoa en tanto en cuanto gizon eta emakume ganatzen du marra horita dena, seinalatu ez, gizon eta bai emakumeak. Baina, por ejemplo, emakume ez bitar batek gizon bat seinalatzen bale modu izaten ari delako persona bat protagonismo hartzen ari dena, bera hotxa gain jartzen beste guztien edikan, etc. Ba, orduan uste dut ez dela behiratu behar persona hori baden edo ez feminista, sino ulertu persona hori estrukturalki dagoela leku baten zuet zaudena, eta berak ziurrenik izango dela zu baina askotze begira finduagoa. Ba, izuta hori esaten du, Ciro Moralesek ez, oinarrituz Jokin Azpiazun eta beste askotan ez, konel eta zagizer. Hortaz, bi proposamen hauek daude eta egia azken urteetan asko zindar gehiago dagoela bestean, hau da, desboteretzearen ideia horretan edo, eta abia dituzte alde, interesgarri batzuk eta beste parte batzuk igual zalantzagarriagoak edo, baina biek ala biek proposatzeutena da astea, mesez, lanketa bat egiten. Igual hori litzake gaurko mezua, astea, bentsat, zerbait egiten. Zaitez gatu geldikan eta pentsatzen, momenturen batean hasiko nahi, sino hasi zetez, espazio privilegiatu hori zalantzan jartzen, eta bentsat, ezagik dokumental bat ikusten. Ez dela ez asko, hasi zerbait egiten, zeren jaberan duguaz.
ni egia esan bigarren lekunetan topatzen ez bastante gehiago, eta uste deserosotasunaren kontua eta privilegioen rebisatzea eta guzti hau askoz gauza interesgarriagoa dela, askoz eralatzaiagoa eta gaina askoz beharrezkoagoa, baina ez dut berezik kritikatzen gizontale bane bali badu egon elkarri ikutzen eta bueno, emozioz zeiten uste beharrezkoa ere bai, eta oso ondo. Bai usten biek, ala biek, izan barotela fan bat gauza batekiko edo helburu batekiko dela gizontasunaren anaidia ustearena, zalantzan jartzearena. Osea, gizon artean eroso ez egoteko funtzio bate behar dutea. Egia da, bakoitzak bere burua zendu behar duela, eta bakoitzak ikusi behar duela ze momentutan nahi duen jarri la pikota eta ez, de repente bere lagunen edo ez, bere kuadriakoen kritika jaso, baina igual eske berdin zait hori ere bai, usten dute interesgarriago dela egotarratiko bat izorratua, eta inkluso lagunik gabe geratzea eta lagun berriak topatzeko esfortzu ere egitea, isiltasunaren bidez, eguneroko biolentzi guztik bermatzen aritzeko ekintza edo ez ekintza egitea baino. Hortaz, uste biek alabiek hortan bat etorri daitezkela, hau da, gizonen arteko anaidiarekin amaitzekoa, hau da, fratriarkatua, aipatuko luke Lotz González Abrisketak, eta ustet hor, egon detekela molekutxo bat, gizon guztientzako ez, hau da, deseroso izaterena, gizontasun kolektiboki ematen dien praktika gizon kote hoien seinalatzaile bat izaterena ez. Hemen igual, jabukatzeko, zer egiten ez du? Ez, nahi hausnarketa eta galdera askotartzen zaizkit. Ai, pues bota. Gertatzena da, osea... Bota, maite egon hemen bihar arte. Ez, broma. Akatuko gaitu. Abixatu beste lan jarri gola, 5 minutu bakarrik. Nei zalantzak, osea, kontua da nik hau eta tripetatik hitz egingo dut, eta esperientzia pertsonaletik hitz egingo dut, naiz hitz egiten ari hain diskurso bat, ezakit honen inguruan galdera asko bai, bino ez dakit nun kokatzen duan nire burua. Galdera da ez, ninun nago hemen. Hau da, pleno botazunien adibidez ez, gizonek jaso berrituzte gizonak ez diren pertsonen kritika, osea, ni izango nintzateke gizona ez den pertsona bat. Hau adibidez da, eta hemen egingo dut zea ariketa bat, indarra ariketa bat, nik terapian landu dudan gauza bat asko, bai da, nik erresistentzia handian nitu nahi ez nire burua ez bitar bezala izendatzeko, eta oraindik kostatzen zait. Kostatzen zait asko ez dut egiten, ez dudalako nahi duen esan da, irakurtzen zedenean kanpotik eta ulertzen den ez, irudia zerbait oso konkretua da, eta ez dakit benetan ze puntora arte ez bitartasun horren aldarriak egin dezaken aldaketa bat, edo ez, edo eroso sentigerazten naun, edo galdera gehiago ekarriko ditu benetan erantzunak zituztenak, edo zeletxe ez. Bine, bai ontzen puntu bat, eta uste dut, adibidez, nahi hemen etorrentzizkit asko, La Furia raperari entzun izan diodanean ez, bisexualitatean inguruan egiten dituna hausnarketak ez, izan zela, momentu batean behar nun ni bizitzeko eta ni kontrasnak ez sentitzeko ze hau ez, eta nik terapian landu izan izan zen, amits, zuregatik da. Osea, nik kontraesan handia sortzen zitzaidan gizontasunaren eta feminitatearen eta maskulinitatearen arteko dantza horretan koherentzia bat behar izateak, esateak ez, hemen baldin banago hemen posizionatzen naiz, eta orduan bide bat jarraitu behar dut, eta bestean baldin banago beste zerbait egin behar dut, eta orduan onartu behar dut nagola berrentzaitez, beste privilegioko posizio batean, ezak zer, eta batzutan ibilbide bat, ez, ikusten nun sortu bertzela nire nortasunaren inguruan edo nire nortasunaren garapenean, nola baita esateko. Orduan, ez bitartasuna izan zen bizi ahal izateko toki bat, esateko kontraesanak izan ditzaket, sentitu naiteke berdin zaitez, oso persona berdin zaitez, femenino bat zaizera taldi berian janzkerak ez adiraztea, eta ez dut koherentzia bat izan behar, ez dut inorri ezer demostratu behar, niretzako den zerbait da, eta niretzako oso askatzaia izan zen. Oraindik ere, esate dizute, izan zen, nik nire buruari konfesatzen orain mundu guztiari ez, alderantzen duen jende guztiari konfesatzen didan zerbait da. Bino bai izan zen zerbait, klabea nire buruarekin lasaiago duteko, desateko, bueno, jazta. Osea, ez du, osea, nik erabakitzen baldin badut kontraesanak onartu ditzak, bueno, ez dut errepikatuko berdina. Gauza da, honekin guztiakin, ez, gero ze sujetu kokatzen diren, ez, kritika hori egin behar duten sujetuen baitan, zeintzuk ez,
eske iraki dezaket hemen, iraki dezaket 1000 meloi, eta, bueno, bitu, ez dugu, ez bitartasunaren inguruan adibidez, ez? Osea, ez bitartasuna Mikel Misek erabiltzen du adibide bezala, ez? Emakume trans bat jartzen badin badu adibide bezala, Viviana Fernández eta gizon bezala Falete, bai? Seguraski, ezagutzen ez dituzten toki batean, ez dute zertan beren buruan nola izendatzen duten adierazgarri izan behar irakurtzen dituzten moduarentzako, bai? Eta zure burua izendatzeak, edo nola izendatzen zaren ez zaitu zertan kokatu behar toki batean edo bestean, edo ez bakarrik. Orduan, nola egituratzen dugu guztia. Eta, osea, ez dakit, desorrentzizkian gauzak, en plan de... Bai, esan. Ez, ulertzen dute galderak pilatu daitezkela, bata esteran antzatikan. Eta erresiago izaten dela, pixkanak agutea, komo ateratzen dien inean ebazten, ez? Osea, bai, ezakite, osea, nahi bestela, osea, esartzeeterako, ordu ditasunan zeo zile bat. Baina ez galdera bat egin ezkero, zein egin gozen nuke. Ez dauka galdera espezifikorik. Osea, ez momentu batean prospektzik galdera zeak sortuko. Iruditzen zaidana da asko, bai, osea, ez dakit, da... Ez egin dezun galdera hori de zeinek seinalatu dizaioke gizon bati eta zergatik leku hortan, eta nire bez gizon bati edo zeinek seinalatu dizaioke. Ezagunek edo zeinek. Berdin zait, beste gizon batek ere bai, batxartean. Zarantzi gabe. De hecho, nik ekarri nahiko nuke, osea, oso interesantea da begira guztia, eta strukturalak nola operatzen duen, eta horren arabera zeuka pentsau laukagun eta hola ulertzea guztia. Eta egia dena gauza dela paperean nola dagoen, eta beste gauza da gure gorputzak, nortasunak, desirak nola muitzen dian, eta horren baita nola munduratzen gean, eta egun arabera ze emozio ditugun, eta horren baita ze behar dugun, gauza asko ez. Baina iruditzete adibidez gure artean, gola zerbait aplikatzeko interesantea dela feedbackaren kultura, eta dela minake baditugu, edo ikuste bali dugu zerbait injustu hartatzen ari dela gure artean hori adieraztea. Eta hori adierazteko kultura egotea, baina ez bakarrik negatiboan, esate baita ere, komo zerbatekin eskertu bali mago da baita ere adieraztea, ez? Esate, ostia, zurekin zoragarri nago, gustura nago, eta oso eskertu nago, ez, momentu negatikan. Esate, feedbackaren kulturak ez du eskatzen izatea kritika bat konstantea, zerbait zuzentzera biratu baizik, eta baita ere, komo onartzera eta balion jartzera, ez, beste ekintzak, planak, dena delakoak ez, positiboa dienak. Eta uste dut, por ejemplo, hemen, interesantea dela egiturazko kontuak ulertzeko adibidez gizonak dugun privilegiotik ezin degula munduaren errelaketa egin, hain zuzen, privilegioak ematen duelako itxutasun hori, edo privilegioak duelako itxutasun hori, maske eman. Baina niretzat interesantea baitare ekartzea hortik arago feedbackaren kulturaren kontua, zeren nahi, sortzen dira nolaiteko garragotxa edo ematen dira bastante apuro edo ez dakit, konturatzea bagian gaudela marikoi pila batera, eta gure artean gabiltzara reproduzitzen jarrera patriarkal pila bat, es como, bueno, ze marikoia, o sea, lo maricón no te quita machista, pero es que emakume izatean no te quita de patriarkal, bagizu edo, es como, gure artean egon bardu baitare, como bat, kritikarako da feedbackerako tartea, egon bardu goxotasunako tartea, egon bardu baitare akatsirako aukera, de decir, balaik agau, egon bardu jarrera batek de onartu gauzak, esan nahi gauza asko aldatu behar dira. Eta ez da bakatik esatea, eske gizonak, nik ulertzen dut, txone, butzugatzen, nik ulertzen dutela egiturazko kontu guztio, baina usten dut, itzeten dugunean baitare, eta kartarekin lotuz, zintzilikatuaz, itzaiten gabiltzela gauza baitare, como asko zabalagoaz, eta usten dut gabiltzaletze egiten gehiago, como gure artean beste komunitate mota bat sortzearen inguruan, ez? Itzeten duenean hori, patriarkataz eta. Bale, nik hemen, eta igual hain gauza zehatzagoak eraman da, ez? Adibidez, gauza zehatzetara eraman da, gertatzen zaidan lehenengo gauza bada, ez? Bale, imaginatu, eskoletan nik bigarren hezkuntzan jartzealik adibidea DBH-en eta hola, ez? Erreferenteak sortzea, beste aukera batzuk sortzea, gizoneak izan daitezen beste modu batzutan, ez? Niretzako, ze handiena da, eta hau ezakitzen egin entzun diodan, esango duten Alvarez, baina igual ez da bera, esaten zula, ez, adibidez neskei galdetzen zitzaienean, gaztei galdetzen zitzaienean zintuzien behien erreferenteak gizonak eta emakumeak esaten zituztela, eta gizonek galdetzen zitzaienean gizonak bakarrik esaten zituztela. Orduan,
gizon bat identifikatzen denean emakume batekin ja hor, adibidez, haustura bat dago. Eta uste dut marika garenak askotan behintzat ez, hor ikusi izan dugula, edo nik momentu batean goatzen naiz adibidez musika garaian eta hola, osea, bilatu behar un artista bat emakumezkoa, ze emakumezkoa izan behar zuen referentea, behar nuen emakumezkoa referente bat, baina ezin zuen izan garai horretan berdintzait, Destiny's Child, bai? Ze hori zen austura oso potentea. Nahi dudan esan da, adibidez, ez? Nik esaten badimot ni ez gitarra naizela, ez dut esan nahi, ez dudanik, osea, naizena irakurria gizon bezala, edo ez daudenik hor privilegio batzuk, baina gero ere badago gauza bat, eta hau askotan antzen da dela biografia. Osea, nik bizipen batzu ditut, kokatu naiz posizio batetan beti, bai, berdin zaitu. Osea, familiatik hasita, ez dut uste inoiz ni familian izan naizenik gizon eredu bat, edo irakurri nautenik hola, eskolan beti periferiako sujetu bat izan naiz, neskekin ibilena beti, bakarrik egon dena botan indudelako periferiara, eta nire gizon izatea beti zalantzan jarri da. Eta batien heldutasuna iristen da, eta esaten didate orain, ez eskain zu gizon zara, eta zu privilegio batzu dituzu. Eta ez dut esaten ez. Baina igual ez da inarrex ez dare. Eta zeinek, eta segun ze espaziotan, nik ezin ditut gauza, nahi dudan esan da, eta ez dut hemen nire gan jarri nahi fokua, bino nahi dudan esan da, segun ze espaziotan, segun ze zeatan, ez da segurua niretzako segun ze legutatik hitz egitea, ez dut nahi. Erabakitzen dut, ez dudala nahi, edo nahi gertatu izan zait, eta zirkulo nahiko txikitan, nahi hitz egiten ari bat batean jun itzaldi batetara jendea zautzen ez nautenean, ukatzean ire ez bitartasuna, edo zalantzan jartzea, ez, zen izan daiteken nire bizipena, edo zen izan daiteken nire biografia, gauza oso ageriko, estetiko edo lehen begiradako gauzengatik. Niretzako hori da zante peligroso, hori egitea. Nire uste sujetutasuna definitzeko hauts balidoak arra dela norbeaena, sujetuarena, esan daite. Eta kanpo gira horiek izan daitezkela supertiranoak, eta gaina horren baitan onartzen dela edo ez hauts batzuk, ezagizunean, zuen azuna, ze bizipen edo ez, ibilbide biografiko gonden horren atzean. Nire biztor guztan zait, Latinoamerikan erabiltzen den ze bat, xamole bat edo da, hitzeten den persona cis edo persona txuri ez tal, transen kasuan entzun dute, personas con experiencia de vida trans. Ez du hitzeten, como sujetutasun bate hau naiz betzik eta bizipena izan duen jendea ez egiten da, ez? Transe bizipena daukan jendea, edo txuri bizipena daukan jendea, edo ez? Karo, horrek beste leku bate zabaltzen du, dela, justu zuk esan hori de zabaltzaren ibilbide batena, ez? Ibilbide bat izan degula eta horren guztiaren produktu bat gala, ez da orain hemen bertan, sortu nazen sujetu bat naiz, como ez? Amaia Berez Orozkok langileen inguruan egiten du metafora hori hartuz langile txampiñoiarena, ez? Como bere lanbidean, jaio ez, edo azten den bapaten azten den txampiñoiaren irudi hori ekarriz. Eta biografikoa den horrek egiten gaitu, eta horren ezagutza beharrezkoa da, edo zein kasutan norbaiten ahotsa zalantzan jarrikoa da. Norbaiten ahotsa zalantzan jartzea oso violentuan zerbait zait, eta usten dut datorrela prozesu historiko baten ostean zalantzan jartze, ahots zalantzan jartze batzuk dela justu feminismoa jarri du gizonen ahotsa zalantzan, porque básicamente soik gizonen entzun da, ez? Eta ez beste inorren, hortaz zalantzan jartze hori egon badago eta bederazko da, baina usten dut askotan, eta ja, bigarren aldiz egon dideo, baina ez como paperak eta teoriak guztia sostengatzen duela, eta ez, edo, jo, zaudenean bai baten jolasten, ez da ize jolastara piezak muitu daitezke, baina gero egizten dezunean gorputzetara, desiretara, sujetutasunetara, beste gauza asko ze komplexuago eta zitzeten gabiltzara, eta orduan oso ondo dagola egitea, hori ez, brotxa gordarekin hitz egitea, eta horako kritikak egitea, eta zaizer, uste jetxi behar dela espezifizidaetara, eta orduan berpensatzen hasitan ere, segun eta zelburu daukagun, eta segun nugu eta guztire ben, por ejemplo, balima da helburua komunitate bat sortzea, beharrezkoa bakoitzak ikartzea norbere etxeko lanak eginda, eta egotea komunitate egin nahi izateko gogo bat eta praktika batzuk bestela zailki. Esan nahet, pentsatzen balima dugu emakume izateak feminista egiten gaitula, eta gizon izateak patriarkat, matxista, bortxatzaile batean, ez da zentzurik.
Osea, ez da edo zentzurik. emakume izateagatik ez zaude egoera guztietan eta momentu guztian gizon guztien menpe. Egon esan da, Efectivamente. zu medikua baldin bazara kontsulta batean, zure pazientearen gainetik egon zaitezke egoera askotan eta violentzia asko, ez? Eragin, Bai, gizona zalantzia, izan da bai. ere. Bai, Adibide bat. incluso gauza asko simple bat ere eman. Por ejemplo, balen mazaude espazio militante batean, eta zu daukazu izugarrizko ibilbide politikoa, jo se, igual, 25 urte dituzu eta mazizu 10 urte militatzen. Eta ze emakumea. Eta dago aurrean tipo bat, da makina urte bete militatzen, no tiene ni idea de la militancia, pues probablemente espazio horretan, pues igual botereak operatuko du bestera batzutara, ez? Diot, gauza ez dara bat gehi bat bi, eta hogeita zen baitera intersekzionalitatearen zapalkuntzan izkoitzen teoria sartu zenean, eta bar, eta nola opres eta privilegio egiten zian como sumatu, eta orduan esaten zen zu, eskebira ni naiz persona bat, ez, gurpilunak edin joan, naiz emakumea, naiz gizona, baina naiz homosexual tal, nago super zapaldoa, eta zu gutxiago zeren zuk. Eta horrela ez da behiratu behar, de hecho, Phil Collins, Patricia Hill Collinsek, berak teorizatuzun intersekzionalitatearen irudi bat oso ezaguna denaz. Eta berak ez zuen itzeten intersekzionalitateaz horrela, baizik eta itzeten zuen horren komplejidadea mai gainera ekarri. Zau da, ez da sumatorioa, ez da hortarako da baitare como tresnaren idea ekarriz da como autokritika bat egin alizateko norbere buruarena, baina baita ere egiturarena eta bar, eta zen como ez da inundik inora olimpiada bat, nina oso superzapaldua, ez, nire zapaltza ez, nire akademika eta zuzea langile bat, ez buna ikasi eta ez da hortarako, da justo jendartea are forma xeago batean begiratu aztertu alizateko. Hortaz. Botako du, ez du inez jakingo zein den, baina eski nik etorri zait burura eta adibidez esperientzia bat, ni ekainan 28 batean izan zen, taberna batean izketan, zu badakizu zein den gaina. Baina bakizen den. Eta nintzen, nire lagun batekin jo nintzen, emakumezko lagun batekin, ni isilik enunia parte hartu konversazioan, ekoazen bezala, eta beste emakumezko batekin, emakume bezala izendatzen du bere burua, edo bintzat izendatzen zuen bere buruan idakidan arte, momentu batian sartu ninduen konversazioan, eta bere modua izan zen sartzeko ni konversazioan, que tu amigo será muy majo, pero es un tío. Bueno. Eta horrekin gauza asko esan nahi zituen aldi berean. Nik ulertzen dut. Bai, ulertzen du zer, nondikan joan daiteken. Ulertzen dut, que es una frase hecha. Esan dut, inguru batzuen es una frase hecha, eta jaja, baina da simplifikatze bat nahiko... Eta justo pertsona honek uste dut, jakin gabe pila bat, nire ibilbidean inguruan pixkat jakin zezakela. Bueno. Eta bazitula bere inguruan oso hurbileko pertsonak ere ibilbide antzekoekin. Bai. Bai, eta ados, eta ni, por ejemplo, hori kritikatuko nuke, esan izan sortzen hemen... Ezak izartako esan duan. Ez, nik ulertzen, eta aztegotan dago, como sortzen dago etxaitasun bat, esatzen zertara dago. Baina gero ulertzen dut, eta ero dago, como ez, zapalduen artean ez, dagon umore bat, ez zer, nik horrekin lotuko nuke gehiago, baina aldi berean, bai, hor, ez dut esango, ematen dirikane bat violentzia, sino, ez, hau da, analizi horiek konbrotxa gorda, eta errepente pensatzea, zapalduen artean ez da honikan, hori ez, dinamika interno propioa zentzu dian superbaztertzaileak, bortxatzaileak eta barrez. Eta hori da, como pentsatzearena, nola nik ez etemetezen, da lotuz gizontasunarekin, nola nik ez naizen, pues, por ejemplo, ez, 2000 markan ez naizen bekam, eta ezagaten ez aizen badiru, naizen ez hemen herriko gizon simple bat, lan edikoan aguizeko sortzeatik lauta eta ez aizer, ja ez naiz persona bat machista eta ez como, bueno, txiki, no sé, gizontasun hegemonikoa lekuan bir sortzen da, eta egitura horiek herrian berrantolatzen dira, auzoan berrantolatzen dira, bizilagun komunitateetan berrantolatzen dira, eta hor, boterea banatzen da beste formatera, baina banatzen da. Eta gure talde, kolektibo transmaribiboio supertxatxetan boterea ez bali kudeatzen, eta ez bali mai gainean jartzen, boterea egiten da banatu, eta egiten dana erabili, eta erabiltzen askotan bortxaz. Eta hori, berentzet, espazio guztietan. Hortaz, dala simplea, lo de zapalduen arteko elkartasuma normalizatzen da gainaneko vertikala, zapaldua garen gainean dena como, ondo, eta normaliz izaten ondo. Normaliz, egoten da kuadro de xente. Batzu bakizkigu, gehienak ez, baina egoten dira. Hortaz, alderantzizko kartara itzuliz, nolabait, gaurko konversazio ez noa eramango degun gehiago. Ni luzeago ez. Niko nuke ja itxia beste batekin. Vale, perfecto. Bai, txon, nik alere, ez dugukatuko nikan.
segundu joan, maite, ja, izteagoaz, baina segundua, bale? Lau proposamenekin edo, gizontasunen inguruan, hainbat ez zer esan edo, ematen nahi dian, hainbat egileren, gomendiko ekarriko ditut. Bat, azteko eta behin, usten dut hemen interesantea dela Euskal Herritarra delako, eta oso persona jatorra eta majoa eta azkarra eta listoa eta maravilloso eta dena. Jokin azpiazu, uste dut esan bar dugula, berak idatzizun 2017an okotez banago beti nazet eta masai eta mazazpiden. Berak idatzizulako maskulinidad y feminismo eta bada gai hauetara gerturatzeko forma nahiko interesante eta askotan beharrezko bat. Gero, baita beste persona interesante bat oso Bell Hooksen liburuak, uste berak egin duen kurrazoa feminismoa nola eta sozializatzeko dela nahiko guaia, eta berak itziten du patriarkatuaz, arrazaz eta desesenzializazioaz. Beste bat, baita interesantea dena, itziten duna pur bat populismoaz eta inertzi kritika egiteaz, eta berak baita hartzitu Bell Hookse oinarri bezala askotan, baina ez bakarrik, Rita Segatura erabiltzen du, eta en fin, Clara Serra da, nahi gustatzen zait, nola zer esaten du gizontasun inguruan, porque hemen Euskal Herriko testu inguruan oso onartu, barneratu, eta zabaltzen ditugun hainbat mezuren barne logika eta naturaltasunei kritika egiten dio orduan. Clara Serra jatzitu zalantzan, zergatikan. Talde ez misto bat. Zergatikan eta, ez? Ben galdetzea dute, eta berak esan du, ni esan dizatela zertarako bestela, ez? De por si, hola, automatikoki talde mistoak gea eta ez hemen inbar da talde ez misto bat, eta ez? Berak esan du, berak ez duela sinisten hortan. Eta orduan, zer? Nola ez? Porque ni, funtzionatu izan den, ni nire, militantzia asistenentik zen, como oso hasieran egia esplikatu dela, oso gazten nintzen, ulertu nun, eta gara zen, karo, defenditzen beti, eta defenditzen per se, talez misto bat. Beste zerbetik azten du ez, eta interesantea da. Gero, baitare, Laura Makaia, dela Clara Serran lagun bat, oso laguna, eta abokatua da, eta ibiltzen da puten kolektibo batean, eta bar, antipunitibismoa egiten du, eta oso interesantea da, desiran inguruan, eta besteak beste guztia legalizatzearen edo ez, guztia kodigo penalean egon behar izate horren aurkako kritika, aurka egiten du, kritikatzen du hori. Eta antikartzelarioa, puten aldeko eta bar. Eta gero hemen gustatuko litzak egitzea beste bat, dela Kristo Casasen azken liburua, Maricas Malas, gustatzen zait zeren hitz egiten du marikonizatzeaz. Eta guztu egite zait, zeren bada kontzeptu bat gizontasunari begira, agian terrorre gehien ematen dune kontzeptuetako bat dena, eta usten dut, ekartzen dula kontzeptu hori oso forma disruptiboan eta gaina oso interesanteki tekla oso zehatzak joaz, eta nahiko norabide interesantean. Hortaz, baita egondatzen dugu, Kristo Casasen Maricas Malas. Eta hori, esatea. Dena den, gauza guztio beharreko ditu gure sare sozialetan oso gordeta. Ez dugu normalen egiten, minio hasi behar dugu pixkatere bomboa egiten irratian. Topatu baldin bagaitu zuen nahi gabe, jakin Instagramen, YouTubeen gaudela eta alde erantziz topatu dezakezuela guri buruz gehiago jakiteko. Hori da, eta gaurkoz, maite ere libre utziko dugu, zeren denbora esente guaz, hortaz, onaino heldu bali mazat, ez gauren dugu bizitzako podcastik luzeena, eta oso gustora, mil esker gaur onaino heltzegatik, eta espero dugu bieste barru berez ere elkarren zutea, ez da? Eskerrik asko. Guztetan dituztegu, Las Neitas del Charlie eta Palabras abestiarekin. Urren arte. Aquí traigo estas palabras que no se pueden quemar, no se marchan aunque grites, saben de tu soledad.
es posible que algún día aprendamos a nombrar ya, sin culpa y sin vergüenza, cuánto duele esta verdad. Pero mientras al menos se puede cantar. Pero mientras al menos te puedo abrazar. Aquí traigo esta